Naiz irratian, bigarren kafea. Iritsi da Durangoko azokako azken eguna, gaur izango dugu azokaz gozatzeko azken aukera. Eta ez ahaztu, gaur erakustazoka hoi baino 2 ordu lehenago itxiko da, 6etan, beraz, ez da inor etorri 7etan, azken orduko erosketak egitera. Erosketak ez, baina gainontzeko guneetan egitarauak gauer arte jarraituko du. Javi Patxon eta Kofradia Rock izango da ahotsenea itxiko duen kontzertua, gaur 9:30. Eta orduan bai, esango diogu, 58. Durangoko azokari. Saldu gabeko liburu eta diskoak kaxetan sartu, erakusmaietatik argazkiak kendu, traste guztiak jaso eta aparkalekua hustu. Badu gaurko egunak nostalgiatik. Zuetan, oarkabe, nostalgiaren beso gozotan galtzen naiz, ta ume itzuli aitonaren txori usaindun jertze granate hartara. Iluntzean iritsiko dira lehen balorazioak, baina lehenengo egunetik hemen egon garenok argi daukagu. Durangoko tabernak izan dira etegin handiena lortu dutenak. Gauak askorako ematen du Durangon. Balorazio horiek ere iritsiko dira, azken finean itzordu garrantzitsua da azoka, kulturaz haratago. Ni neu ibili naiz inguruko tabernetan, baina oraindik ez dut talorik jan esaterako. Gaurkoa izango da, azken aukera, azokan egin gabekoak egiteko. Oraindik ez bazara aurkezpenetara joan, kontzerturen bat entzutera edo irudienea bisitatzera, mugitu ipurdi horiek eta bertaratu. Merezi du. Gure zena kalduz bestean, ezagea denok funtxean. Igandea da eta ohitura kristauaren arabera, mezetara joateko eguna, jakin dezazuela jainko asko topatuko dituzuela azokan. Zutagar taldeak jainko hilen uartea diskoa du salgai. Eta Euskaltzaindianen estanean Euskal Herriko aintzinaroko jainko eta jainkosen izenak liburua dute. Igandea da, eta ohitura euskalduranen arabera, mai baten bueltan elkartzeko eguna da. Nube 8 argitaletxeak Momia Gosetia liburua du salgai eta Bob Torresek Goseak akabatuak liburua aurkeztu du. Igandea da, eta ohitura kapitalistaren arabera deskantsatzeko eguna da. Baina azokan ez. Azokan errutina guztiak hankaz gora jartzen dira. Beraz, goza ditzagun azken orduak. Goazen bada gaurko egunarekin. Abenduak 10 ditu, ze gertatu zen gaurko egunez? Kulturarentzat egun potoloa izaten dela. Gaurko egunez, 1901 lehenengo Nobel sari banaketa ospatu zen Estokolmen. 4 izan ziren literatura, medikuntza, fisika eta kimika. Nobel saridunak ere topa ditzakegu Durangoko azokan. Pasaren urtean, Ani Erno frantziarrak irabazi zuen literaturaren Nobel saria, eta urten Gemma López de las Herasek idazlaren emakume izoztua liburua euskeratu du. Errespetua, sua, nork, hasi du jokua, noiz, bilatuko dute zure hitzek, behar dukua. Egia zaintza denez, zalantzan eta plazerean, egia zaintza denez, zalantzan eta plazerean, hitza da baldintza, aioi harreman batean, ez hori. Gaurko egunez, gainera, 1960 bertsolari txapelketa nagusiaren 3. edizioa ospatu zuten. Orain, 4 urte itxarotak gehiegi iruditzen zaigu. Bada, 2. edizioa ospatu eta 24 urte beranduago iritsi zen 3. Euskaltzaindu zuen aurreneko aldiz eta orduko 9 bertsolari honenek hartu zuten parte. Finala Donostiako Victoria Eugenia antzokian jokatu zen eta Inazio Izmendi basarrik irabazi zuen bere 2. txapela izan zena. Eta bertsolaritzaz hariko gara gaur. Inon liburua, Paolak eta Maitane Gartziandiak. Emakume bertsolarien esperientziatik eta esperientziez hitz egiten duen komikia.
esan ez dezaten ez dagoela. Eta gaurko egunez, 1948ko abenduaren 10ean Nazio Batuen Asanblada Orokorrak giza eskubideen aldarrikapen unibertsala aldarrikatu zuen. Eleanor Roosevelt buru zuen Nazio Batuen erakundeko batzorde batek idatzi zuen eta dokumentuaren lehen zirriborroa egin zuena René Cassin Bayonarra izan zen. Eta beraz, abenduaren 10ean adierazpen unibertsala onartu zenek urteurrenean giza eskubideen nazioarteko eguna ospatzen da urtero. Eta giza eskubide zaritzeko tarte ere izango dugu. Kristina Berasainek Sahara herri bat erresistentzian liburu idatzi du eta aurkeztera etorriko da gurera. Artamets bat izan nuen Konta idazu Izar polizari arbatek esnatu nindun Izar polizari arbatek itzegin zidan Izar polizari arbatek erantzun zidan Aske izango ala Adiskide Nik ere nahi dizut kantat Eta atzoko kontzertuaren ajearekin gurera etorriko dira Ibil beritarrak. Lehenengo urtea dute azokan, eta arrakastatsua izan dela esatera ausartuko gara. Goldea, euren 3. diskoa argitaratu zutela duela hilabete batzuk, eta lan horrekin etorriko dira azokara. 3 gauza nituen erosteko zerrendan. Horietako bat zen Ibil Bediren Goldea biniloa. Esku txik itzuliko naiz etxera. Atzo saldu zuten azken alea. Txira luze beltza jantzi eta banoa. Ibili, beti, azken egunen arte zer egin gabe. Eta eguna borobiltzeko Muzak taldekoak etorriko dira gurera. Beraien diskoaren izena oso aproposa da Durangoko azoka laburtzeko. Irabaziak eta galerak. Baina ezin ahaztu intza unanue, aipatu genuen atzo sekulako deskubrimendua izan zela guretzako, eta kafetxo hartzera gonbidatu dugu ardoa beste baterako. Aeri lana aurkeztera etorri da intza eta bere burua ezagutzera emate da. Aipada jarrita jendeari bere kantuak erakusten. Has gaitezen, batetik egun luze hauen nekea eta bestetik agur esateak eragiten duen pena. Eskerrak kafea dugun. Baina ezaztu, kultura babesten jarraitu, azokak bere ateak isten dituenean ere. Durango ez dadila izan, oasi bat soilik. Abendua kamar ditu gaur eta igandea da Durangoko azokaren azken eguna nostalgiaren festa honetan, gurekin urrengo 2 ordua gonbidatzera, gonbidatzen zaituztegu gurekin 2 orduak igarotzera. Hemen txegara, naiz irratian, 2. kafean Durangoko azokatik landako gunetik, geratzen den indarrapurrarekin. Zuekin jaun Andreok gaur tropeletik tiraka eritzeko indarrak nahiko sobera dituen eta ondo atxeden hartutako Julen Goikoetxe horbe gozo, egunon? Baita zuei ere. Zuekin jaun Andreok ondo atxeden hartu eta gaur tropelean ez iesaldian aritzeko indarrak ere bildu dituen emakumea Goiuri Zarandia, egunon? Gezurra. Gezurra? Gezurra. Musurre borobile? Musurre borobila, nik lehenen aurreko eguneko tirada berdina egin dut. Bart. Jaun goikoan izenean, igandea gaur eta mezetara denak.
Goizeko 12:15 edo eguerdiko 12:15 eta atzo bizitako une bati egin nahi saltotxoa denboran. Ega entzuterik badugun, atzo ahotsenean gertatzen hasitako. Barrutik ere bagara, tarteka presa, zehaztasuna beti, agendaren aria, estatu bakarra, sarri arazoak, gaizki ulertuak bat baino gehiago, ezinbestean harrera egokia, eta harrera egokirik ez bada, barkamenak eskatu. Ahalik eta, guztia, baina batez ere soinua. Une ederra izan zen eta gerora azalduko dizueguan egonetzinetan ontzat zer gertatu zen, baina egunero bezala maite dute heldu behar diegu gaurko saioa abiatzeko. Durangoko azokak maitatzeko arrazoi ugari ematen ditu. Akaso haserrerako bat ematere bai, baina maitasun gunea dela esan dezakegu eta Julen Goikoetxebarri gozo prest balin bada, berarekin abiatuko dugu gaur maite duten tartea. Julen, zer da maite duzuna? Nik maite ditut gaur goizeko 7:00 gure hoteleko lehendabiziko solairuko jolean, hantxe, bullak ari ziren gazteko adrila ura maite dut. Inbidia galantas, esnatu egin haute, dena esaten hasita, lo ederkin nengoen, baina esnatu egin haute eta pentsatu dut. Ias, ederra, sentsazio, goizeko 7:00 goera, aldarte ederrean, eta inbidia eman didate, gero asarretu, ez bueno, esan dut ederkin nengoeni, goizeko 7:00 dira, ez dakit lo hartuko dudan berriz ere, baina momentuan esan dut, ias, ederra da, gazte izatea. Eskerrako Julenek maite dutetik eta optimismotik saldu duen hau, ze kontra jarri izan balitz, nik konta nitzake arekin goizeko 7:00 inor esnatu dugun dozena bat aldi, Austrian, Italian, Alemanian, ez dakizen batokitan, Kantabrian, Galizian. Eskerrak Julen, enbidiatik eta goxotasunetik maitatu dituzun gaur goizean esnatu zaituzten. Noski, guk horrelakok egiten genituenan inorgetzigun behin ere ez dakit, o edalontzi bat bota edo zer egin, beraz, guk ere, jarrera berdina izatea egia esan, ez eta merezi akaso baten batean mereziko genuen. Baten batean? Goiuri zeizarandia zein da zure maite duta? Bueno, Julenen maite dutarekin lotuta, nire maite duta da... Ez zinen bazu izango, Goizeko 7:00 ez gaudelako hotel berean, baina nire maite duta da konturatu gabe zu kontzertu batera joatea Durangoko azokan 9:30 eta goizeko 7:00 pintxo bat janez etxeratzea. Iepa, eta iepa. Norbait esnatu duzu, goizeko 7:00? Ez didate esan. Ez da kexatu inor. Ez didate esan dio. Mola, eta oin ze egiten dugu honekin, Julen? Aurrera egin ez ere esan ezpalu bezala? Ez zuk zure maite duta bota? Nik nire maite duta bota. 7:00 txera joan baldin bada, gaurkoa ez da egun gozoa izango, beraz, nahikoa izango du. Egun aurrera ateratzearekin. Aurpegi gozoagoa du, atzozuena baino. Hori ere egia da, nik tankera egiztiote, baina ederki izkutatu digu. Ni naiz oso original izango, baina maite dute egun hauetan Durangon sortzen den militantzia edo elkar babesa akaso deitu beharko genioke. Ez dakit, asteazkenean batzuk antxe ginen, ahotsenean jotzen eta nik publikoan ikusi nituen babesa ematera etorri ziren hainbat talde eta musikari. Bi bider jo nuen, bi proiekturekin, beraz talde eta musikari asko ikusteko aukera izan nuen. Ondoren kontzertuak ikusten aritu naiz noski eta beste hainbat talde eta musikari ikusi ditut, beste hainbat talde eta musikari ikusten. Joaten gara, musikaz gozatzera, baina uste dut hor badagoela oso komponente militante bat, eta badela ez, babes hori eskaintzea. Eta gaur goizean ere, Intzaunan uren kontzertuan hori bizi izan dugu ez, arek pozez esan du, hemen ezagutu dituen stand-kide lagun berri eta bestelakoak, antxe zeudela, antxe gundela, eta atentziora, uste dut denok bizi dugula poza hori, eta esan da ere, ez dela originalegia, benetan maite dut, eta ematen dit alako goxotasuna eta aukera sinisteko benetan euskal musika gintzen kasu honetan, euskal sorkuntzan arraunean elkarrekin eta ederra iruditzen zait. Mila busketa lautan zekuna esnatu berra ongi ez dolako konturatu delako bentsata beldurrez arropa jartzian
zaio irrifar politxa Zin denez dakilako Hautsak burutik lepora Barruan milaka zaurekin Zenbat orbain kanpotik ikusten Zenbat gizezita, iruan milata Nola kudeatu, barruan duguna Zaiak nauta, zaiak nauta Eta ez dakit gaurko gure lehenbi gonbidatuei maite dut askatu behar diegun. Akaso maite dut askatu behar diegu esan gabe zein diren. Eta gaur streamingez jarraitzen ari ez denak behintzat, ea, bueno, baten kasuan ahotsagatik ezagutzea erresagoa da, bestearen ahotsa akaso ez da ezaguna egingo, gure entzulentzat, baina egunon, bikote, zer modu zabete? Egunon. Ongi? Zein da zuen maite duta? Zein da funtzionamendua? Maite duzun zerbait. Baina azokan gertatu Ez. Libre. Bai. Baina izan daiteke azokakoa ere bai, Bai. Maite dut kontzertu bat goiz jotzea, arratsaldeko 8 jotzea, gero afaltzea eta etxera joatea. Guau! Julen. Egin dut, jendeak, apaltzea eta jendeak espero zuen. Hau ez da gure belaunaldikoa, baina gure belaunaldian hurbiltzen ari da, Bai, ondo mubiliko litzateke gurekin. Bai. Izenak esan gabe, zein da zure maite duta? Buf, ez dakit. Maite dut... Buah, ez dakit ez nuen espero galdera hau. Pentsatu, ez dela eta gero... Bai, pentsatuko dut. Utziko diogu orduan aurrera egiten. Aizue, guk bai aurrera egin behar dugula eta eurak oraintxe aurkeztuko dizkizuegu, hola jakin minez zaudeten guztiontzako. Naiz irratian, bigarren kafea. Agurraren atarikoa izan zen atzokoa, eta modu batean agurra. Ahotsenea urtetan gidatu dutenak omendu zituen gauak, Miren Narbaizak heldu zuen Amets Arangurenen Danalektro gitarra elektrikoa eta lehen akordeak jo. Lutxo Egia, Gotzon Barandiaran, Miren Narbaizak berak, Edorta Jimenezek, Amai Irazabalek eta Garazia Arrulak akordeaien gainean jarri zituzten hitzak. Eta momentuka hileak tente, eta momentuka jendartea zutik. Unkiduraren plaza izan bada inoiz ahotsenea atzon mugara eraman zuten, eta han emozioa gorenean zela agertu ziren ibilbiditarrak. Ahotsenea lepo, han ginen hainbat lagun eta musikari, txilmafiakoak, miruatarrak, silitiarrak, esanezintarrak eta beste asko, eta zaleak. Hainbat unetan, ahotsekin talde inguratu eta besartean kulukan baiginan sentiaraziz. Entzuten ari garen goldearenaren kin baginan antxe euren zuzenekoa murgilduta. Eta ez dakit, bestiontzako bezain berezi izan ote zen Javier Larrañeta eta Ibai Onsinagarentzat, baina gurekin ditugu hemen ibilbeditarrak zalantzak argitzeko. Guretzat ezain berezia izan zen, Ibai, hau galdera trampa da, kontrako esateare. Ez zen bat ere berezia izan. Bai, berezia izan zen, pixkat bitxi ere bada hain denbora gutxi izatea eta pixkat kontzertuan sartzea ere, baina nik behintzat oso ongi pasa nuen eta bai, berezia izan zen. Niretzat behintzat bai, eta gero komentatzen gure artean bai. Zuretzat, Javier, zemuzkoa izan zen, nola bizi izan zen duten, zeku behintzatan publikotik, bagenuen ez dakit, alako aura oso emozional baten sentsazioa. Akaso egia da, batzuk ajearekin ginela atzo, azken kontzertua zen egunean, gauza asko gertatzen ari ziren, aurretik aipatu ditudan errezitaldi eta agur moduko hiek egin zuten,
Eta ez dakitzuek ere holtzari gotzerakoan ez ote zenuten hori sentitzen edo. Bai. Osea, Ibaik esan duen bezala, arraroa izan zen, ez? Ordu erdi izatea, ez du... Osea, niri kontzertuan sartzea kostatu zitzaidan eta sartu nintzenean ja kasi amaitu genuen. Orduan arraroa izan zen, baina polita. Hori aukera hori ematea ekitaldiaren ondoren jotzea eta, pues, jo, oso polita izan zen bai. Nire lagun batek dio kontzertu bat ez dela hasten bajistak lehen nota sartzen duen arte. Batzen da denbora pixka bat, gure... Horregatik akaso Javierri kostazitzaion kontzertuan sartzea. Bueno, egia da, egun hauetan ahotsenean ibili garen musikari guztion sentsazio hori dela, ez? Ahotsenea badela opari bat eta aldi berean tranpa txiki bat, oso denbora gutxian, soinu probak egin, denak kudeatu, kontzertua ere hain azkar doa nun, bueno, arnaserako, gitarra afinatzeko edo kantuak aurkezteko ia denborarik ez dagoen, eta hala eta guztiz ere, kontzertua, hola, labana gurinean nola sartu zitzaigun. Horrek esan nahi du, ez da, esan baditeke horrela, bazaudetela oso prest zuzenekorako, ez? Atzo, bai, orduri kontzertuan sartu ez, eta kanpotik behintzat ikusten zen gauzak oso argi dituen talde batua. Jode, eskartzen da, pila bat, holako hitzak. Ez da egit, bueno, zortea izan dugu eta kontzertu asko eman ditu aurten, eta hartzen duzu pixkat gurpila nolabait, eta zaila ere hortik ateratzea. Orduan gehienez egon gara hilabete jo gabe segidan, orduan horrek ere badu, gero zuzenekoan nabaritzen dela, ez? Geroz eta kompaktuago dela dena, eta bai. Zuzeneko hori izan zen atzo jardunaldia edo eguna nolabait itxi zuena, aipatzen dudan bezala, zuen lehenengo Durangoko azoka, nolabait esatearren, edo nolabait esatearren ez, hala esan da. Ez dakite zenolako esperientzia izan den ere, nekeak ere jo zaituzten, eta lehen aipatu dugunez, nostalgiaren giro horietan edo bazabiltzaten gauri gande izaki. Bai, gogorra da, ostia. Lehenengo aldia hemen egun osoa pasatzen dugu, tartekatzen gara taldekin artean, baina gero amaitzen du pote batzuk hartzera joaten zara, ez dakit zer, goizeko 4 eta esaten duzu, joder, bihar egon behar dut berriro hor, goizeko 10 ja, zoaz lotara eta berriro, hemen. Pote batzuk hartzea, goizeko 4 arte. Hau ez da, hauek... Bai, nahi gabe gainera. Nahi gabe, Nik badut lagun bat esaten duen herriko jaietan ateratzen dela, eta garagardo bat goizeko 5 arte, esaten du. Garagardo bat hartzera. Niretzat gertatzen da, behintzat azokan, ordu guztiak direla berdinak. Nik galtzen dut hori, denboraren nozioa pixka bat. Eta guai dago ere, badu bere xarma. Baina bai, gogorra da, baina, bueno, merezi du. Bai. Zaitu dala kolpe bat ez dena lokazten. Badira hainbat proiektu Durangora iristen direnak ia bezperan jaiota edo bezperan disko bihurtuta, ezta? Oso presaka entzun eta maitatu behar direnak, eta badira Durangon diskoak dagoeneko hilabete batzutan entzuteko aukera izan dugunak. Ez dakit, zuen kasuan esan da bezala diskoa ezagutu, bigarren kafean ere, aztertu genuen, antzi izan zineten gainera gure laborategian. Jendea ona hurbildu denean sentitu ote duzuen dagoeneko oso eurena den disko bat erosi, disko bat sinatu edo disko bat goraipatzera zetozela, ez? Dagoeneko oso eurena den eta atzo kontzertuan ere kantuan hainbat momentutan ikusten zen, ez? Hilabete gutxi, baina Durangora iritsi dela dagoeneko jendearen imaginarioan pixka txertatuta, ez? Bai, gero kontua da ez dakigula, ez dugula ere ezer konparatzeko, ez? Beste urte bat konparatzeko. Zer moduz joan da, ongi saldu zu eta, bai, uste dugu baietz, baina ez dakigu ere oso ongi. Baina nik sentitut, etorri dela jende asko, diskoa entzun gabe, eta ikusi dute aterauzula diskoa, eta disko erostera, ezagutzen ez gintuen jende bat. Eta ezagutzen gaituen jende horrek jada erosia zuela edo. Eta egon da pixkat denetarik.
Bai, hor Javier ez dakit, nolabait Ibaiek esan dueranen arira, bigarren jaiotze bat, ez, gertatu dela Durangon beraz. Jende oraindik diskoa deskubritzera iritsi baldin bada Durangora, badagoela ez, edo azokak eman diola diskoari, bueno, bigarren kolpe bat edo bigarren jaiotze bat, ez? Bai, ni... Osa, pozik, hurbildu den jende askok ere goraipatu du diska. Orduan horrek ere, osa, konturatu naiz, igual diska on bat egin dugula, ez? Claro, kontziente naiz, baina jendeak esatea, noski, eta polita, bai. Ze gauza bat da ere, igual kontzertuetan hurbiltzen zaizun jendea, ez kontzertua ikusi eta ze kontzertu polita edo. Baina hemen zu zaude, osa, ez duzu ezer egin. Bueno, bai, disko bat atera duzu, baina ez daude egiten ezer, eta esatea, ze disko atera duzuen, eta bai. Ekarri dituzue biniloaren ale gehiago, edo ja ezingo dira? Bukatu dira. Boa. Eta edizio berria egongo da? Ez dakigu. Kontuak egin behar ditugu. Ez dakigu. Horre, uste dut beha, azokaz hitz egitea ere badela, benga, guk hemen bi nahi ditugu adibidez. Joan zerrenda egiten. Oida, galdetzen. Hauia, garai batean gero fonduina egiten zenean bezala, ez? Erosi zure diskoa eta gero iritsiko da, guk aurrera ezakegu dagoeneko, Gu, asteazkenetik hemen eta esan ez, bueno, bai, guk igande aprobetxatuko dugu, erosketak egiteko, jende gutxiago egongo da, bai, zapla. Beste estrategia bat ere probatu dugu. Jon Arretxeri ligurua lapurtu diogu eta zen egin genion. Baina agortuta daude, ezin ditut lapurtu. Beste pertsona bati. Bale. Ez, baina hemen esan genuen zilegizela sortzaileari lapurtzea, ze gaina Jon Arretxek esan zigun, zuen kasuan ez, autoeko izen ari zarete. Jon Arretxek esan zigun, bueno, nik berdin kobratzen dut liburuale hori ez da ibilbeditarren kasua, beraz ez, baina, diskoa erosi duen zale bati, konsumitzaile bati, kulturzale bati, diskoa lapurtzea igual hori itxusiagoa da, ez? Bueno, dio. Ondo aukeratu ezkero nori lapurtu? Akaso? Eta zer lapurtu? Bueno, zer garbi daukagu, zer nahi dugu, nori bilatu behar dut, pasabar diguzu zerrenda vinilo erosi duten. Oida. Eta erabakiko dugu nori lapurtu. Atzo Anasa Gazti mendik ikusi nuen. Gaur ere bai? Bai. Anasa Gazti vinilo erosiko altzuen idile direna. Inork ez ezala pentsa Anasa Gaztiri lapurtu nahi genionik, esaten ari garenik, mesoraz. Orain jo gizi behar dugu, Bada esaldi bat horre... bada esaldi bat hor pentsatzen utzi nauena eta da Ibai Osinagak esan du, kontuak egin behar ditugu. Eta uste dut hor badagola zerbait ere tarteka azaldu behar dena, ez? Vinilo disko bat egitea oso gauza garestia da, orokorrean. Vinilo bat egitea gaur egun oso prozesu garestia da hori ere, eta askotan viniloen prezioak ikusten ditugunean konsumitzaileari irudi dakioke vinilo bat garestia dela. Diru asko balio du vinilo batek, tuta gauden CD arrunt baten prezioarekin alderatuta, baina taldearentzat vinilo bat egitearen kostu ere oso altua da, eta uste dut hortik ez Ibai, kalkulak ondo egin behar direla ze orain tirada handi bat egin eta tirada hori garajean gordeta aukiezkero diru hori negatiboan egongo dela urtetan. Viniloen kontua saltzen dira eta agortu zaizkigu, ekarri ditugun, denak ekarri genituen, geratzen zaizkigun guztiak, baina bai saltzen da, baina ez dakizu oso ongi zenbateraino, diskoak dira, azkarrago mugitzen dira diskoak, eta, izan ditzakezu 200 disko etxean, 6 urtez. Baina viniloen kontua pixkat komplikatuagoa da. Eta bai, oso garestiak dira eta ezin dituzu ere asko egin, ze ez dituzu salduko, eta gutxi egiten badituzu askoz garestiagoak dira, eta bai, zaila izaten da viniloaren kontua. Ez dakit beste talde batzuek nola egiten duten, edo, autoeko izpenean daudenek, ze, beste disketxekin daudenek eta disketxaren movida da. Bai, horrek amortibo batzen du, horrek malgutzen pea ez baina. Bai, baina zaila da erabakitzea. Agurtu horretik gaur sortzaile asko izango ditugu eta bisi egin behar du aurrera, baina bada galdera bat gaur azten ari zaiguna Goiuri. Eta da, ea zein den Durangoko azokaren erekin duzuen lehenengo oroitzapena? Nik, lehena izan zen eskolarekin etortzen ginenean. Iruñan ikasten nuen eta txikitan, baina ez naiz oroitzen. Eta nire lehen oroitzapena hola potentea da musikari bezala, altxaturekin, 14 urterekin edo. Wow!
ahotsenea hemen kanpoan zenean, karpa txuri horietan zenean, hor jotzen eta disko aurkezten. Bai. Bai, ni ez naiz inoiz egon hemen. Hori pentsatzen, aukera ere badagoela, oso gazteak zarete, eta, ikastolak edo beste proiektu batek egarri ez pasaitu, akaso lehenengo aldia hauxe dela, ez? Claro. Eta nire lehenengo loitzapena da, lehenengo diskarekin etorri ginenez, bide zuzen aurkeztera, eta kontzertua egin genuen hor kanpoan, Otxeneko karpan, eta ratotxo bat egon ginen gorren estandean favorea egin zigula gure diskak saltzen. Eta gero ja aurten, bai? Aizue, gustora jarraituko genuke izketan, baina agurtu behar zaituztegu, gurekin izan ditugu gaur ibilbeditarrak, Javier Larrañeta eta Ibai Osinaga, eta tira, oraindik azken orduak izango ditu azokak, arratsaldeko 6 arte, biniloak ez dituzte salduko, baina tira, bestelakoak eta besarkadak eta sinadurak eta elkar harreman horiek izan daitezela gozoak gaur, eta nostalgiaren asteari hasiera eman dizaiegula bihartik aurrera. Eskerrik asko. Zain da bikote. Barkatuko Juri? Eta 15ean ikusiko dugu elkar, Tolosan. Bai. Kontzertu. Nintzen goratzen? Bai. Laizter arte! Agur. Keep on, bigarren kafea. Goizeko 12 eta 37 minutu ditugu, eta hementxe gara, Durangoko azokan landakon, gure hurrengo gonbidatuak eseritzen ari direla ikusten, eurei segituan emango diogu ongitorrea, baina tira, egunero bezala tartetxatzuk hartzen ditugu, kontatzeko ze giro dagoen hemen, eta esan nuke Juri, desente jende da bilela, gaur goizean ateak zabaltzerakoan etzen hainbeste jende kanpoan aurreko egunetan zai izan diren ilara horiek ere zitugu ikusi, baina nahiko jende da Durangon gaur ere. Hemen badakizu ze gertatzen den, urtero gauza bera errepikatzen dugula. Dela, igandea oso eguna proposa izaten da, ze jende gutxi ibiltzen da, azkeneko eguna da, eta orduan igandea askoz lasaiagoa da, beraz hori da eguna proposena. Hainbeste aldiz esan dugu hori, jendeak esaten duela, orduan igandean joango gara, ze igandea da lasaiena, eta orduan jazta huelta eman zaio gurpilari, eta igandea ez da egun lasaiena. Bai, egia da ez daukela oso lasaiaren itxura, eta gero 2 ordu gutxiago izate horrek ere akaso pixkat estutu duela jendea. Arratsaldeko 6etarako ateak itxi behar baditu azokak, bazkal ostean justu xamar, da igual bazkal aurretik plana egingo duela. Nik esango nuke gaur arratsalde izango dela lasai xamarra, eta akaso hemen lanean astea pasa dugu noi, eta iganderako etxeko lanak egiteko itzordu hori hartu dugu noi, ondo etorreko zaigula arratsalde lasai xamarra izatea. Atzo musikari batzuekin izketan egon nintzen, eta erabaki hau, ze aurten lehenengo aldiz izango da, erakustazoka 6etan itxiko dena, esan zidaten, Gerediagaren erabaki hau, eta hitz hau erabilizuten opari bat izan dela. Igandean 6etan istea 8etan beharrean. Zen ekatuta iristen dira, musikariak, idazleak, hemen kazetariak, artistak, eta esan dute, behintzat, momentuz, ez da egite, oso erabaki ona izan dela. Gero balorazioak iritsiko dira, eta hurrengo urtean ikusiko da, zer egiten den, baina momentuz, pozik. Bihar goizetik irratsaio bat egiten jarraituko dugunok ere, eskertuko dugu gaur 2 ordu lentxe hau hemendik aldegin, hau denak endu, trastea bildu, kablea juntatu, eta bihar, ez dakit gero, akaso gaur arratsaldeko edo gaueko 10etan zerbait hartuta gongo gara. Hori izatera nioan, etxera ordu bere joango gara. Nik esan behar nuen, lehenago, baina irratsaioa egiten dugunok, lehenago bukatu eta lehenago etxeratu, baina zuk ez aldezu esan egon behar duzulan musikaren plazan. Gaur arratsaldean. Bai, 6ak artegia da. Nire erantzaberekin izango naiz, bai esan ezin, bai postal kolekzionistak eta beste hainbat disko saltzen. Hori. Niri horre baino beldur gehiago maten dit. Badakizue horrek zesan nahi duen, ezta? Nik ezin dudala udena jaso. Atxe hon behar dudalako. Eta nik ez ditut kable hauek ulertzen, hasiko julen.
Nik aurpegia mina dukat. Hanbotoko mastinaren zauria oraindik ere hortxe duzu, Segi aurrera. Venga. Goizeko 12:40 minutu, bagoaz aurrera Julen Goikotxeak ala eskatuta, ez du Hanbotoko mastinarekin izandako topaketa ura gogoratu nahi eta. Keep calm and bigarren kafea. Eta nik hemen badut zerbait entzun nahi ez dudana, nonbait entzuten. Segituan egingo dugu aurrera, baina Durangoko azokan kable asko dauzkagu eta buru hausteak ere nahi baino gehiago. Orain behin. Goizetan ispilu parean harro irrie. Gaurko egunez, 1960ko abenduaren 10ean, bertsolari txapelketa nagusiaren 3. edizioa ospatu zen Donostian. Oholtzan, orduko 9 bertsolari onenak. Ignacio, Manuel, Jon, Juan, Fernando, Maikin, Andres, Jose Joaquin eta Juan. Denak gizon izenak. Txiste txarrenek erantzun dituzten, aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren erantzunetan. Angela Davisen hitzetan. Duela ia urtebete, 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko finala ospatu zen Nafarroarenan. Oholtzan, Maialen, Aitor, Alaia, Amets, Beñat, Joanes, Nerea eta Sustrai. 3 emakume. Kontzientzietan. Eta tarteko 6 hamarkada horietan, lan asko, malda nekagarriak, esaldi gogorrak, baina baita alduntze eta saretze estrategia ugari ere. Eta azkeneko horixe izan da nio lanaren ardatza. Miren Artetxe eta Eli Pagola bertsolariek eta Maitane Gartziandia ilustratzaileak elkarlanean egindako sormen lan honek emakume bertsolarien esperientziatik eta esperientziaz hitz egiten digu. Arazoa den ardura komunden honetan. Eta horietaz hitz egiteko, Eli eta Maitane etorri zaizkigu gurera, ongi etorri neskak. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Osongi. Bale, oraingoan ez zaigu galdera aztuko. Beti esaten dugu, gonbidatuei galdera berdina egin behar diogula, eta gero aztu egiten zaigu, beraz, paretik enduko dugu. Zein da Durangoko azokarekin duzuen lehenengo oroitzapena? Nik horitzen dut gure osa bat ubiden bizi dela eta harako bidea egiten genuela eta aprobetxatzen genuela biderako eta anasperko egiten ginelako jolasak eta liburuak eta erosteko beraz. Horrekin badukat, oroitzapen hori badukat. Hemendik harako bidea egitekoa. Nik lehen oroitzapenak nik uste unibertsitate garaian edo lagunekin elkartze ginenekoa, ikasleekin eta, bai, orduan. Bale, oso ondo. Gustatzen zaizkit. Bi oroitzapenak. Ondo. Elkartzerekin jarraitu ezakegu. Bai, jarraitu ezakegu. Ados. Maitane, lehenengo horrian ja irakurri dugu ilustratzaile egin zinela sekula jendaurrean agertu behar ez izateko. Bai. Eta orain, liburua aurkeztera, jendartera, etorri zara. Nola engainatu zaituzte? Batez ere taldean egiten dugulako eta erdi derrigortuta, baina bai, egia nien nagoela bituta jendaurrean hitz egitera, eta bai, justo marraztea ez, oso bakarrik egiten den ariketa da, eta bai, niretzat arrotzagoa jendaurrean egotea. Eta Eli, zure baliabide artistiko gustukoena potoa omen da. Elkarrizketak ez du garantzia gehiagirik, ez da? Ez du gehiagirik ez. Bale, orduan aurrera. Eta gainera komikian ere ez dago potorik. Ez dago. Dakidala. Ez dago potorik, ez dagoelako... Uste nuen, ez dago potorik, baina esan Ez dagoelako bertso bakar bat ere, ez? Apenas. Hori da. Jose Pantxoni zubeldiarenak bai batzuk, baina gainontzen ez dago bertsorik egia da. Hori hasieratik erabaki zenuten ala izan behar zuela? Potorik ez egiteko. Galdera bat egin behar dizuet eta agian bigarren kafearen ordez El Hormiguero programetako galdera izan daiteke, baina hitz ematen dizuet dela liburuan irakurri dudan zerbaitengatik. Ze kulero dira honenak bertso saio batera joateko?
Erabilita dauzkazun batzuk, ez eraman berriak, ez dakizu zer gertatu daiteken, baina gehiagi erabili gabekoak ze horiekin badakigu zer pasatzen den. Erosoak, ez bada ongi probatutako kulero erosoak, bai. Aipatu duzu, Josep Antoni Aranberri, Xenpelar, bera, ez da emakume bertsolari buruzko lan akademiko bat, baino badu edo sartu duzu behintzat pixkat irakasgai puntu bezala ez, berari buruzko bat eta informazioa eta bera da pixkat josten duena liburua, ez da? Bai, hori da, batez ere historia pixka bat edo jarri dugu bere biografia ere jendeak ulerlezan nondi datorren, gero egia da, liburuan baliatzen den pertsonaia ez dela guztiz bera edo bere aurpegia eta izena bizenak erabili ditugula, baina gero guk jarri diogula izaera bat eta hitz egiteko modu bat, hori lizentzia handi hartu degula horretarako. Eta bai balio du josteko batez ere, badaielako komikia bera ez da pertsonaia baten bueltan dijoana, eta izan zitekeen agian gehien agertzen den pertsonaia bera Josep Antoni da, baina badira eszenak, 10 eszena, 10 egoera islatu nahi genituen, eta horien arteko lotura, eta lotura ez ezik, kontrapuntu egiteko ere laguntza handia izan dena Josep Antoniren figura. 10 eszena bertan bertsolaritzaren ingurukoak, bai kotxeko bidaiak, bai saioaren ostekoak, nola ondu dituzue, nolako izan da zuen arteko elkarlana hau sortzeko? 2021 batean astebete pasa genuen elkarrekin Iruñan, bikoteka ikastaroan, marrazkilari eta idazlei bideratua. Eta aste horretan osatu genuen gidoia, Elik eta Mirenek eszena ezberdinak proposatze zituzten, zerrenda bat egin genuen, eta gero horietatik iruditara eramateko interesantenak aukeratu genitun, 10 bat, eta orduan oso ondo egon zan, elkarrekin pasa genuelako astebete hortara, beraiek hitzak eta irudiak elkarrekin pentsatu genitulako, eta han eman genion forma oso gidoiari, eta gero 2 urtez egon gera lanean. Aipatu ditugu saretze estrategiak eta alduntze estrategiak, eta asko gustatu zait, ez dakit hau spoiler egitea den, baina badago marrazki bat zeinetan kotxean doazen, eta atzean eserita dagoenak, aurrean eserita dagoenari sorbaldan bat keinu egiten dio, ez? Lasai egoteko bezala, konbertsazio deseroso baten ostean, eta iruditu zait, xamurtasuna oso ondo irudikatzen duela horrelako keinu batek. Xamurtasun asko behar da emakume bertsolari izateko gaur egungo egoera honetan? Xamurtasuna izan daitezke beste gauza morlo bat ere, egia da, eta bertsolaritzaz egindako komiki bat da gogor gabiltzalako, beste esparru askotan gertatzen diren egoerak dira, izatez ere, liburuan ikusten dena da, orduterliko bertso saio bat den horretan, eta askotan ikusten duguna hori da, eta publikoak ikusten duna hori da, baina horren aurretik, badago, saiora joan behar zara, saiora joateko deitu egiten dizute, hor dauzkazun burutazioak, sentsazioak, zer galtzen duzun, ez, saiora joateko, edo zer ematen dizun saioak berak ere, baina gero saioaren ondoren, izatez saioa baino lehentxeago joaten gara, gu beste arte disiplinen artean agian suerte gehiago daukagu, eta hor erlirekin nahiko da lehentxeago itxi behar zara, hor konversazio batzuk eman behar dira, saioa eta gero ere izketaldi batzuk daude. Alegia, orduterdi horren atzean denbora espazioa oso handia dagoela, ez? Eta pixka bat, hor egotenko, horrek eragin handia dauka, gero bertso saioa izango denean. Xamurtasuna bagian bai, baina estrategia dudari gabe, eta agian lehen aipatu dugun Josep Antxonik ere hori erakusteko balio zigun, ez? Ez garela gu bakarrik estrategia horiek behar izan ditugunak, beste belaunaldi batzuk ere egin zela, garaiari dauzkion ezaugarrietara hurbilduta pixka bat, eta agian gaur egun xamurtasun horrek hartzen duela leku bat izan daiteke, bestelakoak ere bai, agian aurrera lehenago ez hainbestekoa, hori ere ikusten da, garaian zenbatek daukaten lekua edo. Bai, uste dut ez dakitela, xamurtasun deituko nioken, baina estrategia behintzat bai, derrigorra dela. Estrategia ugari eta liburuan humorerako tartea ere bai, edo ala iruditu zait niri behintzat,
ez dakitez bereziki bertso afaria eta publikoaren analisia egin, eta hortxe ez, adibidez, nor, krestadunaren lagunak, etortzeko arrazoia parranda, gustoko bertxokera krestadunarena. Eta honik niri barrea eragin dit, naiz eta egoera serio bat deskribatzen ari den, ez? Bertsolariaren urduritasun hori analizatzen duenean aurrean duena. Umore hori autu bat izan da, pixka bat, ez dakit, liburua edo nahi gabe etorri da, nolako izan da? Hasieran hori tonoa hortik juntzan segituan, ez genuen nola esplizituki erabaki, baina bai nahi genituela kontatu estena batzuk, giro bat deskribatu, eta tonoa hortik zijoan, bai estena batzutan igual kezkak edo beldurrak leku goi dauka, baina batez ere plazerra eta humoreaz eta ere bai hitz egin nahi genuen, eta hori Elik esatezuna ez, gai hau asko landu da bertso munduan, teorizatu da, eta igual komikiak ematen zigun aukera beste tono batean hitz egiteko, eta txiste batzuk iteko, eta bai. Eta gero dauka beste puntu bat, gertatzen diren gauzak eta ez bertsolaritzen bakarrak edozein kontestutan izan daitekena, agian lagun arte batean zaudenean eta halako kontua gertatzen direnean ez, gertatuko zitzaizun agian, baten bat mansplaining egiten ari eta aldamenekoak edo begirada utxez ulertu eta empatia hori sentitzea ez, zu ere enteratzen ari zara zer gertatzen ari den. Eta horiek gero ez ditugula kontatzen beti pena bezala eta ze gogorra izan den, baizik eta egoera horiei barre egiteko gai ere bagarela. Eta hortik jo nahi genuen, uste genuen baita ere komikiak hortarako aukera ematen zigula eta kontestuak ere baimentzen zuela. Horregatik, erabate autuzkoa izan da halako keinua, humorez irakurtzeko modukoak izatea. Gero keinu asko ere badaude ikusi dut arralde agertzen dela, pelotariak aipatzen direla, eta iruditu zait, orain ez dut topatzen, baina Ilaski eta Jon Martin agertzen direla, ikusi aldute euren marrazkia baldekizu, Ez dakit. Espero dugu Bai, rekonozitzen direla, saiatu gera, saiatu naiz, naiz da argazki realitatik abiatu naizen, hori ez pertsonifikatzen eta batzuk hartu dugu lizentzia txikin bat, baina bai. Gaur estanean egongo zarete, edo egon zarete ia da, zer moduzko harrera izaten ari da liburua, zer moduz sentitzen da hemen horrelako sormen lan batekin jendartera etortzea eta jendarekin egotea, zer moduz? Ondo, poza, konpartitzea, entzutea irakurlekin eta gotea, holako aukera gutxi egoten dira, eta nien agoitutan, lehenengo aldia da, orduan berezia da, bai. Eta zein da plana, gerora? Zuek ere segituan dena jasota etxera, edo Inigo eta Julen bezala zerbezak hartzera joango zarete? Inigo eta Julen bezala dio. Julenek aipatu du lehen, no? Zerbezaren kontu hau. Akaso baten bat gaur gauean kupua beteta dagoelako, Julen. Guk oraindik margen handia daukagu, Ikusten? Tira, galdera erantzun dezatela bai. Niri tokatuko zaidala ere jasotzea, argiako estanak jasotzea, baina gero potitxoren bat hartuko dugu ospatzeko, eta bai. Akaso, arratsaldeko 6etan iste hau ez da izango Palentinon 6etatik 8etara azken txanpa egiteko aitzakia, Eli? Uste dut, ordu hori dela Palentinora joateko txarrena, Bai. Batez ere kateatu egiten zaituen ordua delako, ez? Hori da. Bai, ez, nik gaur ere bertsolariaren egingo dute, eskuak poltsikoan sartu eta alde. Eskerrik asko neskak, disfrutatu, izan dezala harrera ona liburua, eta poligraforik balin baduzu hemendik, nik gustatuko litzaidake gure alea sinatzea behintzat, joan aurretik. Eskerrik asko. Sinatzen ditugu gure azken bi gonbidatuak, eta Laister Urrenak ere bai, Julen Goikoetxeak, gaur temperaturak gora egingo zutela iragarri zuten, baina hain epele eta hain bero ez dago Durango, hotz ere ez dugu esango, eta bai daukaguna da, jendea tamainan esango dugu, beraz entzule, zalantzan mazabiltzate, uste dugu igandea badela, Gaur, uerdi pasa egiteko, atxaldeko 6ak arte, egongo zaretela hemen. Bai, oraingoz behintzat jendeko buru polita dabil. Polita esan nahi dut, nik uste estanetan eta pasilloetan elkarri bultzaka eta elkarren batabestearen gainean ibili beharrik gabe ibiltzeko moduko jendeko purua dagoela. Akaso, lehen komentatu duzu ez, Zarrako 6etan iste horrek eragingo du arratsalde parteari begira jendeari akaso pereza gehiago sartzea etortzeko eta gaurko kolperik handiena eguerdi parte honetan izango dela, baina bai, oraingoz giro polita dago, jendeko puru polita, erakustokiek ikusteko ere, hementxe gure inguruan dauzkagu, ez dago alako jende pilaketarik, beraz, esan duzuena, oraindik
ordu bata jotzeko dago, beraz, etorri, azoka multatxo bat eman, Marianito pare bat hartu, bazkaldu, eta hortik aurrera, Valentino edo etxera nahi duzuena. Hori da, eta goldea erosi balin baduzu azkeneko egun karri, ibilbitarrek sinatu egin nahi dute, eta bigarren kafetarrek lapurtu. Eguerdiko 12:55 minutu, bagoaz aurrera eta segituan gure urrengo gonbidatok ere, prest izango ditugu hemen setean, Muzak taldeko lagunak badatoz eta. Sozial baten estatistikan zenbaki huts bat naiz egungo droga bina minuturo behartu dan dosia inoren onespena pantalla aurrean itxarotea maigabean aipagarria naiz besteren laiken beharrean ezagutzen ez ditudan nahienak tendentzia izan Kontundentzia musikan eta kontundentzia hitzetan. Igogailuetan edo dendetan jendea erakartzeko eta berriz joan arazteko jartzen den musikarekin omendu zerikusia Muzak kontzeptuak. Baina Joanesek, Rubenek eta Aitorrek osatzen duten izen bereko taldeak ekidin egiten ditu zeharkako bideak eta zuzen iristen da entzulearen gana. Rock progresibo eta metal kutsuak dituen musika egiten dute, Power Trio formatuan eta 2023 honen hasieran argitaratutako Irabaziak eta Galerak EPA eta Gezur Mila abestia dira taldearen azken argitalpenak. Nekean abaritzen hasi garen azokako azken egun honetan, ahotseneak holtzan beraien energia dosia zabaldu horretik onbidatu ditugu bigarren kafera, Muzak taldekoak. Eguerdi honetan ongi etorri mutilak. Ordeon. Zer moduz gara? Ondo. Gogotxo. Holtzara diotzeko. Orain bai, ez da gutxi azokako azken egun honetan oraindik ere jendea indartxo etortzea, hemen kontrapuntua jartzeko, gu orokorrean ere ja neke puntuarekin gaude, baina zuek indartxo etortzeak merezi du. Galdera bat egin behar dizuegu, gonbidatu guztiei egiten ari garena elkarrizketa guztietan, banaka erantzuteko. Zein duzue, Durangoko azokarekin daukazuen lehen oroitzapena? Ruben, hasi, zuzen. Ostra, nik horatzet oso txikixean itzala, eta, txikixea, hemen pasatzen edian umeak bezala. Eta, nik uste 10 urtekin eola jau jatazen lehenengo heavy metaleko zediak eskutara, eta bat zuta garri zen. Claro, directamente, ara junintzen eta, eurak zagozen justu egun hortan danak gainea, eta netzako izan zen bastante magikua, eta, CD bat erosi nuan, eta ordutikan ja, beste guztizia ja historia da, eta hori dakat oso markauta zela, zutakien zea hori. Bueno, baina, orduan erositako CD ura zutagarrana izatea, gerora aginduzun bidearen zerbait esan nahi zuen? Bai, noski baiet, bai. Aitor, zuk? Nik ere antzeko horixe, umetaz etor eskursio motako baten, eta garai hortan geixen bat zan lagunekin bueltak ematen ibiltzia da. Hola, ez te pentsaen bere momentuen ize hartu nanek, baina nik uste bain dikan ez nabanek guztiz konektauta, nintzen konstiente, zer zan dana. Jones? Ni uste etorri nintzela lehenengo aldiz, lehen eskuntzan eskoliakin, pero baina nian, eta akordatzen iz, ustot liburu bat erosin ibala, eta gero ez noan irakurri. Baina, gutxienez oroitzapen hori
hor erbuan eman. Bueno, kontundentzia hitza aipatu dugu sarreran, zuen zuen jarduna, zuen musika, zuen hitzak definitzeko. Kontzeptu egokia, iruditzen zaizue? Bai, de hecho, nik uste hain ondo eskribitu dezula, gustoko jakula hori idatzita jasotzia, porque bai, segun ez dugu jakiten guk ere nola... Bale, oso gaur arratsaleko 6 Palentinon zerbezekin abordaintzen baduzue, ez, julen hau doainik ere ez utziko. Pentsatzen ari nintzen. CD bat eta kamiseta bat eta bi zerbeza... Bai. Lagunak ditugu, baina dendena doainik ere. Ez, baina tira, zu. Horita ere, bada hori entzute, beraiek hori esatea. Ez dakit, zuen musika entzuten denean, esan dugu Power Trio modura, hiru instrumentu, bateria, gitarra, baxua, eta ahotsa ere hor dago noski, baina hiru instrumentu izan da ere oso betea, sonatzen du zuen musikak. Ez dakit, nola ikusten duzu, nola izaten da zuen musikaren sorkuntza prozesua? Bai, igual, batzutan, de hecho, igual hori izaten da punta hula, basati suabietan nola joten dituguni, igual enbia dugu brainstorming pixkat gehiago, ez geratzeko abestitxa oso utzik, o gitarrak igual grabazioetan doblauta dauzenak bazela jo direktuen eta hola. Baina bai, saiatzen gara beti, nahiz eta hiru instrumentu izan, abestitxak potentiak izaten, eta batez be, zuzenekuetan, CD-arekiko ez geratzia haul. Eta indar egoela aukitzea. Niri Julen behin pasaditzaidan, egokitu zitzaidan musak taldearen soinu teknikari izatea. Zuan zinen gainero ere, bai. Entzun bar izan nuen, atzo musak ekin da ekipoari egurre ederra mantzen nion danik. Zea, musaken zuzeneko bat ola leun eta goxo ez dugu, sonoritzatuko. Zalantzari gabe. Kusortako ezkea. Energia badute holtza gainean, bai, guau. Nik uste pixkat sortzeako, lehenoko galderiekin lotuta, azkenian, hori, izan biha gerala gai, puntu utzak ez usteko moduan, eta, igual batzutan penalizatzen du, beste gitarra bat eukiko bagenu, o teklau bat eukiko bagenu, edo, ez, horrek ja gorputz bat ematen dizu, eta igual, Joanesek edo gitarra liderrak eukiko zu, ez dakit, toki gehiago, filigrana batzuk sartzeko, ez, adibidez. Baina, Power Trioak eran hortan, gauzatzuk igual penalizamen biadia, horrek gorputza eukitzeko, eta gero, sagarren bajua ere, distortzio ze beteta goten da, eta bestia, eta hortan, bola pixka lortu dira irun artean. Blokiaz galtzeko, bai. Bai. Hirukote izate horrek soiltasun hori ere badauka, instrumentista bakoitzari presio erantzi bat ematen dio, bera bakarra izateak eta berak definitu behar bere alor hori. Akaso bateriaren kasuan ez, normalen bateria bakarra izaten da taldetan eta baxu ere bai, baina gitarjolearen kasuan izaten duzu presio puntu hori. Presioa ez, baina esango nuke, adibidez, zati batzutan, igual grabazioetan aparte egin izan duten nian, ez, grau gitarria alde batetik eta gero gotza, zenekuetan igual pixkat gehiago kostatzen jata, ez bixak batera jotia. Baina, beti saiatzen naiz berdin itzen eta gitarra parte bat grabatzen duten nian, beti zuzenekora begira joa izateko moduko izatea. Esan dugu, 2023 honetan, lehendabizi 4 abestiko epe bate atera zenuten, baziren, duela urte batzuk esaten zenez, disko oso bat egiteko kantu kopuru gehiago behartzela, nik uste hori ere aldatzen ari dela eta hori badela, azken aldian ikusten dugun kantuak kaleratzeko moduaren adierazle, esan dute kantu solteak argitaratzen dira, epe laburrak argitaratzen dira, zuek esan zen duten 4 hauek, eta kito. Bai, nik uste... esan zeuk Joanes. Nik uste 4 publika goinu zela, marketingari begira, baizik eta sorkuntza aldiari begira, ez guri bastante kostatzen jaku abestitxak itxia, ez 8 abestitxak betetzen gaitxuganak benetan, eta luzatu biharrian sorkuntza hau igual urte oso bat, eta gero CD bat osorik atera, pentsa ginoa, jode. Ingo ditugu lau abesti benetan merezi dutenak, eta atera EP bat. Eta honen gainean, motivazio izan zen ere bai, aurretik zazkagun 7 kanta. Eta izango ziren 5 minutu, eta esan nahikua. Kontzertu direkto bat emateko beste 3 bertsio eta jotzen zitsugun, da orduan petatzen genuen, bihar ditugu kanto gehiago, minutu gehiago, eta bihar ditugu ja. Orduan ez guaz itxoitera ere, porque, azkenean, nik personalmente nahi xoet CD luze bat atea, Oin igual, itxura asko da hori singleak eta auta bestia, eta beti horregote horrena, ez? Baina, niri askotan gustatzen jata lan oso bat hartzia, eta ez dakit, lan horrek adierazten dizu, azkenengo denboraldi hortan, taldiak, ez dakit, ez? Zen hortasun neukiduan, aldaketa o auta bestia. Batzutan eztabaida horretan ez disko luzea edo motza, epea, eta gertatzen da ere denborek pixka bat jartzen dutela dena hor zalantzan, ez? Zuke izan ditzakezu kantu batzuk kontzeptualki disko bat osatzen dutenak,
eta beste kantu batzuk akaso kontzeptu horretan ez daudenak. Eta batetik, bai, kantu hauek baditugu, baina disko hau osatzen jarraitzeak igual ez du zentzurik. Igual hauek dira disko osatzen duten kantuak, eta 4 dira, ez? Eta hortik badago, ez? Akaso bietatik ez aitor? Da, alde batetik transmititu nahi desuna ez, lanakin, hau da, mitiko, ordubeteko konzept albume izketan eitzen deuna, tema berdinatxi hori aldezu batea da, baina nik uste gaur egun ere influenziatzen doa batek lanakin nahi doan hain, baina baitxa ere entzuliak eskatzen doana, dalaga normalian gaur egun ez da zein izango da media adibidez Spotify baten de entzule batek hartu CD bat eta zenbat denbora egoten dan hasieratik bukaerara entzuten, porque pentsa edo oso media txikis izango dela, eta orduan hortaz konsiente izan behar zere punto bate arte, ezin dezu guztiz alde bate alaga. Bai, nik ere ala sentitu izan dut eta horregatik aldera, ez? Disko luzeak badu berea eta nire oso zalea naiz, Ruben, baina era berean batzutan diskoa luzatu behar hori ez, edo kantuak falta dira eta bueno, epeak ematen du aukerari ez, hau da kontzeptua, hau dira erabaziak, hauek galerak eta bum, ez, urrengoaren bile, ez? Bai, eta de hecho, igual, gezur milan asuntua, igual, sortzen hasi ginean, ondik berde zauan, epeia atera genunerako, baina egisa da, epe hortan igual ez zuela kabida hori eukiko, pixkat desberdina alako kanta. Orduan, bueno. Bai. Gero, abestiekin batera, garaia galdatzen ari dira, ikusentzuteko gizarte batean ere bizi gara, eta ikusentzutekoaren barruan bideoak ere badu bere garrantzia, eta zuek hor murgildu zarete, putzu horretan ere. Bai, azkena publikau duena izan da Gezur Mila Abestixan bideoklipa, justo udia eta gero publikau dugu. Eta bai, izango litzake gure bigarren bideoklipa, lehenengo izan zen programaturik, lehenengo diskoko Abestixana, eta oinguan hori, atera dugu Gezur Milakin bideoklipa, biharko produkzioakekin, Mutrikoko lagunak, eta nik uste bastante posi garela emaitzaken. Gustora geratu zarete, barneratu zuten, zuek islatzea nahi zenuten hori? Bai, guztiz. Baina hor gauza, baino gixo goten da, hor goten da denbora, goten da budget bat, egoten da dana, eta danak kuadro bia du ondo, eta bueno, eixe esan laguna ditugu, eta favore bat inziguten, eta oso ondo bilitxiko. Gezur Mila Abestiaz ari garela, ni abestia entzun nuenean letran fijatzen hasi nintzen, eta eskura nituen ordenagailu mugikor eta guztia lehioti botatzeko jarri zitzaidan. Halako mundu desastre ari gara osatzen? Lehenengo esatiak okernak gu gehala, Eta precisamente horregatik, bat konturatzen da zenbat erabiltzen ditugun alako gauz eta amorru ematen digu. Guri ere amorru ematen digu, baina engantxauta daude, ja ziaro zertuta dakago hori. Badaude, ze horre esaten duzue, gertatzen, erakusten ez dena, ez dela gertatzen, ez da, ja puntu horretan ero iritsi gara. Bai, hau da, espaezu, adibidez, jo nahi ez da ize kontzertu ikustea, espaet historia hau altzau, o espaet nire burua bertan nagoala erakutzi, da, como ez nahi existitzen, o espadakate ez da ize kontu Instagramen adibidez, bada hilda egotia bezala, orduan, benetan hori, letra hori idatzi, o esnertzen astesan arte ezea konturatzen, baina, sozialki sortzen munstro bat, o sortu daia munstro bat, igual geldi zina dena, hortaz konturati merga. Eta erakutsi behar horri, esan nahi dut, zerbait egiten duzuena, badakizu ja erakutsi egin behar duzula, egiteko modua berare baldintzatzen du, gero erakutsi behar izate horrek, presio horrek? Hombre, bai, gaur egun egon inbia zera, espaldin bazaude, etzea existitzen. Orduan, eta bereziki kulturan, da, bueno, danok dakiu. Promozionatzeko modu kasi bakarra, hau guztietaz aparte, hoxe izango litzake, egunerokotasuneko hortan egotia eta askotan kaka eman eta hau badabiz, osetan, badabiz, eta horre egote hori, ez? Eta kostatzen da, horrek lan ekstra hori suposatzen du, eta guri personalmente, bueno, kostatzen jako ere, bai. Egon egin behar dela esan duzu, eta egongo zaretena da, arratsaldeko 4:00 gutxitan, Plateroenako holtzan, Ahotseneako kontzertu horren barruan, ez dizuegu denbora askorik kenduko, pentsatzen dut, Ahotsenera gerturatzen denak, muzak ikusiko duela, ez? Kontatu duzuen guztiaren lagin bat erakutsiko duzuela. Bai. Eta uste dut, egunotan deno gabiltzala, eta Ahotsenean, estresa, soinu probak, denbora gutxi, baino hauek azkar probatzen dute, gauzak arbi dituzte. Normalian bai. Hori bai, power trio izateak gaur mesederako dudari gabe. Zalantzari gabe.
Eta gero ze plan daukazu, estanean egon zarete, egongo zarete, non dago zuen diska, konta iguzue? Egin zazue promo apur bat? Ba, diskua dago musika zuzenaren estandian, justo gaur goizian egon gara 11:00 12:00 eta, bueno, tamalez gara egongo gixau bertan, baina, bueno, diskua nahi da benandako, ba, bueno, jakitzia dagoela musika zuzenaren estandian gure diskua 10 eurotan. Ba, esan da geratzen da, esan dugu arratsaldeko 4:00 gutxian muzak ahotsenean ikusteko aukera, ba, Ruben, Joanes eta Aitor, eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzeagatik eta sorte hon arratsaldean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ordu batak eta 11 minutu gonbidatuak pasa eta gu azken txampan, egia esan atzo Julen Goikoetxea eta biok egin genuen txirrindularitza eta Durangoko azokaren analogia horretan zaldu genuen nola gorde indarrak eta egia esan azken kilometrotara indarrak sobera iritsi gara, Julen, ez da gauza txarra? Ez, nik egia esango dizuet, esan nuen uste dut aste azkenean edo, lehen esperientzia nuela horrela azakoa hemen pasatzearena eta aurreko urtean zuei asteburuan zuekin hemen egonda eta zuei entzundakoarekin beldurra ez dut esango, baina banion, errespetu puntu bat, egun guztiak hemen pasatzeari, hemengo parranda usaina, hemengo lan orduak, hemen azkenean jende asko ibiltzen da eta horrek berak ere gastatzen zaitu, baina, bueno, indarrak akaso uste baino hobeto dosifikatu ditugu, egia da, ostiralean parranda bat egin genuela eta atzo makilarekin jotako txorimola baino kerrago ibili ginela eguneko hainbat momentutan, baina valorazioa nahiko positiboa dela esan genezake. Makia txorimaloarekin jota baino? Makilarekin jotako txorimola, bezala ardi txorabiatuta ibili ginen egunaren zati batzutan, baina tira, estela, txar guztiak enduta ondo. Ikusi ditut txio batzuk Durangoko azokari buruz eta grazia egin didate eta elkarbanatu egin nahi ditut. Bai, nuski. Arratiako lagun zar batekin batu nintzen azokan. Zelan, nobedade barik. Bueno, agian etzen hori erantzuteko lekurika proposena. Ona. Vale. Ona. Beste bat. Aintzane muguruzak galdetzen du. Gauzatxo bat, non arraio entzuten dituzue Durangon erosten dituzuen CD eta diskak? Oh, bum! Ja. Horrezigatik biniloak erosi behar dira. Eta lehenengo erantzuna da, ez ditut entzuten. Bueno, gauzat esango dizuet. Ni ziur nago Durangon diskoak erosten dituen jende askok, gero diskoa Spotify entzuten duela. Eta babesa eta militantziagatik egiten duela. Bai. Zalantzarik gabe. Eta beste bat, hau gaztelaniaz baino euskaratu egingo dut. Durangoko azokara zoazten gurasoak, kontu zibili. Peio reparaz bat solte dabil, eta urrengo EOA zuen seme alabengatik entzun dezakezue. Hori ez dut harrapatu? Niri ez, ni galdu egin ez bidean. Vale, zerrez. Atzo ikusi genuen gaudean Peio eta nekatu horpega zegoen, Bai, gure maira hurbildu zen eta, bueno, jendiok. Eta batererako bidea hitzen korrika. Ez ez ondo egiten. Jendiak, bai. Gaztiek, jendiek. Gariko Mendizabala hundiare hemen dugu eta eskerrik asko bisitadatik. Hemen da, baina tira, uste dut abenduan badugula, oraindik berarekin eta Unai Urretxorekin egin berreko itzordutxo bat, beraz, akaso gure laborategitik laizter izango da. Bueno, aurrera egingo dugu eta aurrera egiteko parrandoz galdetu genizaioken, baina seriotasun pixkatekin lehenengo lanari buruan ariko gara berarekin.
Goizeko 11ak roka egiteko baino kafe bat hartzeko ordua aproposagoa dela esan zuen behin Gorka Urbizuk Ahotxeneako kontzertu baten hasieran. Kafe baten berotasunak ematen duen goxotasunaren parekoa eskaini digu azokako azken egun honetan, Intza Unanuek goizeko ordu horretan plateruenan elkartu garen hoi. Aeri bere lehen lan luzea aurkeztu du Oriotarrak eta gurekin dugu kontzertuaz, azokaz eta diskoaz hitz egiteko. Esango nuke Ahotxenean jo dugun denok, lehen ere aipatu dugu, izaten dugula lehen helburu bat. Kontzertua salbatzea, presak kudeatzea, eta aurrena, gozatzea, eta esan ere esango nuke, gozatu duela Intza Unanuek gaur Ahotxeneako oholtzan. Etzidazu arren kontrakoa esan, Intza Unanue egunon? Egunon, zeire. Bueno, eguneko goizeko saio hori egitea, bada erronkatxo bat esan da bezala. Ahotxeneako kontzertu oro esan da bezala bada erronka bat, bada estresak eta gaur Ibilu editarrak ere izan ditugu, eta atzo gau ez eurek ere, kontzertuan sartzerako amaitu dela, oso hasieratik ikusi zaitu gozatzen. Uste dut hori behintzat lortu duzula, ez? Bueno, kanpotik kasual ikusi da egia da, Ibilu edikok esan bezala kontzertun pixkat sartzerako ja amaitzen ari zela, azkenengo eguna izan da ere nabari da ja nekia kantutan sartzerakoa, baina bueno, egin dugu eta guztua. Onartu diozu Miren Arbaizari badela Durangoko azoka hau aerirentzat eta kaso Intza proiektuarentzat pixkat mugarri, abia puntu, zuzenekoetan ere bando osoarekin ez dut uste hainbesteko bidea egin duzuenik, aldaketak, erronka asko pilatzen ziren gaurko kontzertu horretan, ez Intza? Bai, hori da, azkenen hainbat musikari aldatu ditugu proiektu berri honei hasiera emateko eta ordeon dira, denboraz ezinik ibili gean momentu, baina bentsat iritsi gea. Eta lehenengo hori pistoletazo salida edo gaizki esan da, baina egin dugu eta aurrera. Estan da zure izenean, jarri duzu hemen Durangoko azokan, estan erdi bat, egunero bertan egoteak, suposatzen duen desgastearekin, nekea ere pilatuko zen egun hauetan, baina gaur kontzertuan esan duzu, momenturen batean aipamena egin duzu, ez? Estankide, antxe, pixat babes ematera hurbildu direnei, hori ere ematen du azokak, nekearen pareko goxotasuna edo, ez? Bai, eta sorte bat izan da egia esan, albon eduki ditugunak edukitzea, bestela oso egun bakartik dialako. Eta, behintzat eukitugu orkantiko batzuk bota ditugu, parranda pixkat ere egin deu, jende pilo bat ezagutu dugu eta hori ere beti da positiboa. Atzo bigarren kafearen entzulei kontatu genien eta zuk ere badakizu entzun duzulako, Intza Unanue diskubritu dugula, parrandan Durangoko azoka honetan, nik buruan oso Intza Unanue serioa nuela eta, bestelako Intza Unanue bat ere deskubritu genuela. Baina gaur holtza gainean ikusi duguna bazen serioa, bazen diskoaren defentsa sendo bat, esan da bezala, ez? Oso abia puntu dagoena, akaso zuen sentsazioak ez dira kantugun berberak, hori askotan gertatzen zaigun musikarioi, baina ez dakit defentsa badela, ez? Oso landutako disko baten defentsa eta disko hori ari zaretela, hemen aurkezten Durangon, ez? Bai, nik beti lehen esan dezunan arira, beti pixkat bi Intzan alterego sakoaratzen ditut. Intza Unanue dela nire egunerokotasun eta zuekin parranda dintzuna. Eta bestetikan Intza. Gaur holtza gainean zegoena. Hori da, ja beste unibertso baten sartzen eta pixkat sartzen naizenen Intzan aterki horretan, guztiz bestelako Intza bat ikusten da. Gaur esan dugu, ibilbediren biniloak agortu egin dira, beraz horiek ezin dira erosi, iganderako plana utzi dugunok ezin dugu hori erosi, baina eri erosteko aukera badago eta vinilo edizio zoragarri batean gainera. Zemoz joaten ari da azoka, zemoz joan da, hainbestetzaio geratzen azokari. Zenolako izan da esperientzia hau, apostu hau, eta tira, gogoratu vinilo bat gorde behar diguzula batzui, lehenengo egunetik esan genolako igandean behar dugu, ezkara konturatu, viniloak agortu egiten dira, baina zorionez zureak ez dira agortu edo zoritxarrez ez dakit.
Bueno, bai zorionez eta bai zoritxarrez. Gu hone etorri ginean helburu jakin batekin, zala gure proiektu ezagutzera ematia, eta esango nuke ja, azkenengo egunen gauden hontan hori behintzat lortu deula. Jendiak askok vinilua ez digute erosi tokadiskosik ez dutelako, baina behintzat, bueno, bain dute saiakera bat gure kantuk entzuteko eta sareetan eta jarraitzeko. Gaurko zuzenekoan, zurekin hasiera-hasieratik bide lagun izan den Aritze Pardina ikusi dugu. Gurekin izan genuen hemen gainera, bere liburuaren inguruan ere elkarreziatu du genuelako asteazkenean. Bada hasierako bide lagun eta uste dut gaurko zuzenekoa ikusita ere proiektuan pixu berezia duen musikari bat, ez da? Bai, nik uste naiz eta bakarkako proiektu bat izan beti dala garrantzitsua zein dezun albuan. Eta sorte bat izan da, hasieratik Aritz Pardina ezagutu, berekin konektatu, eta musika era beren ulertze dula jakitia. Proiektu honetan bai, naizetan erek izan kantak, beti hartzalako kontutan bai bere iritzia, bai bere gustok, eta asko aportatze dulako proiektuai. Zama jende galdetu dizu aeri hitzaren esan nahiagatik? Galdetu baino, aurrekon elkarrizketa baten galdetu berren esan zuten, bai, aeri, Indiako herri baten izena. Zani Indian egon gabe nago. Azaldu berra izan nun, baietz, euskal hitz bat dela, nahiz eta gaur egungo euskeran ibiltzen ez dena, baina euskaltzaindian hortxe dago. Zer esan nahi du aerik? Pixkat kontzeptu baten batura, musika, melodia, ereserki, ni gehi hortu pixkat ereserki alde hortatik. Arriskutsua izaten baita, gauzak ulertutzat ematea, aeri Indiako herri bat dela pentsatzea, akats bat izan daiteke, lehengoan kontatu zen igun utzi dazu arnasten kantu zoragarri honekin ere izan dela horrelako gaizki ulerturik, Bai, eta beira, gaur kontzertu kontatzeko nintzen, baina ja denboran gora berakin, badakizu azkenean 4 minutu sobratu zaizkizula. Bai, pena bat eman dit, beste kantatu genekan jotzia, itzeitianekan, eta ez errez azkenen. Bueno, hemen kontatuko izuet, historia. Hoixe, noski? Utzi dazu arnasten sortu. Denboraldi bat banamekin, gauetan ja juten nintzen, petxu nolako presioa sentitzen nula, ezin loin, dano gaudelanen agobiatuta, dano dezkau egunerokotasunen esaten nun jo. Hau izango hainbeste esateuen ansidadia edo estresa eta... Buelta garen, baina hortikan sortu zen, kanta hau idazteana. Eta kanta horrekin junda, jende piatek izan dit, nire hola sentitzena, izestekizebak, hor, buelta pila bat eman ditu, baina realidadia izan da, gerora jakin detela, etzala ansiadia, zala esofagitis eosinofilika. Eta min hori etzala petxun baizik eta esofagon. Baina, bueno, ja kanta hortxe dago, jendiak ja bere esan nahi hori eman dio, eta ordu nik ere hortan pentsatzen kantatzen gaur egun. Ze ona, ze bolit, kantuan horberak egiten du, baina kantua entzuleak ere sortzen du. Hori da. Esofagitis eosinofilika bezalako kontzeptu itxusi batek alako kantu eder bat ematea ere, bada bizitzari eskerrak emateko haintza. Bai, beira, bai. Jende asko galdetuko zizun hau, baina guk ere galdetuko dizu. Nolako izaten ari da Front Woman paper horretan holtzetara igotzearen hau guztia. Aurreko lanarekin ere uste dute ondaz hitz egin genuela, ez urteak egin dituzu holtzaren ertz batean, ahotsa jartzen, beste proiektu batzutan akaso ere bai, batez ere Benito Lertxundirekin ezagutu zaitu askok kantuan, bapatean holtzaren erdian, banda baten ardura egia da, talde sentsazio hori badaukazuela, eta lehen aipatu dugu Aritz eta bestelako musikariak, baina ez dakite nola kudeatzen holtzetara igotzearen hau. Esan da bezala, banda osoarekin hainbeste kontzertu ere ez direlako izan, eta bia puntuan zaudete, eta hori ere bada, kudeatu beharreko zerbait. Bai, egia da, estenatoki gainen izateten sentsazioa da nahiko etxe giron nahola, oso natural bizitzet baliteke lehenuo esatezun esperientzia horiek izan ditutelako naiz eta bigarren plano baten, baina bigarren plano hortatik lehenengo planoa pasatze hortan ez dut nabaritu alako desberdintasuna hondilik, osaltoiko nere burun oso argi dekat,
bakoitza nola dan, badakit proiektu honetan 2000 pertsonan aurren ez detela abestuko, baina bueno, esperientzi ezberdinak dira, baina biletan nahiko komodo sentitzen naiz. Akaso diskoa entzunda eta diskoaren intimitate hori ulertuta, helburua ere ez da 2000 pertsonen bestea ez? Ez, hori, zuk esan dezuna, nahiko lan intimoa da, nire barrenetik ateatzen zerbait, eta egia esan ni gusto nago, 2 pertsonan aurren kantatu, 10 aurren edo 30. Osa, berdin, sentitzen naiz, unibertsio horren parte sentitzen ditut ikusten nahi dianak ebai, eta etortzean jendea etortzeala ni gustoa. Gaur amaitu da lehen Durango intzarentzat, gaur amaituko da, oraindik ordu batzuk geratzen zaizkio. Zer eman dizu Azokak, zer dara mazu etxera, disko batzuk salduta, eramateaz gain, osi? Ba, gehien bat esango nuke ezagutu eten jendia, azkenen jende asko ikusi dugu baita bere proiektu berrikin dabilela nahiko egoera antzekon, eta pixkat familia giro hori eramatetena, eta zuek baita ere. Ba, hitz ederrabekin amai genezakeen entrevista, baina azken galdera bat falta zaigu egiteko ala beharrez egin behar den horietakoa Goiuri eta zuk egingo duzu. Ea zein den, Intza Unanuek Durangoko Azokarekiko duen lehenengo oroitzapena. Parkatu, Intza. Ai, barkatu. Oso ona eta oroitzapenetako bat da, lehengonean genon vinagre txupitoa. Euna isilik! Nola izango da hori oroitzapen ona? Ba, nik esango dizuet ez dira galdetu, baina akaso oroitzapenik onena da Intza Unanue afanean ikustea, osoko esan, txupito, txupito, eta energia bat egin zu, hau alda, Intza. Baina Intzari azkeniko galdera bat egin behar diogu. Tira ba. Etorri alda taksista, zure estanera. Ez da etorri taksista. Oso aserrena, promozioetan egin jone, zari nion merketu ingo niola etortzeko, ez errez. Oh, ez errez. Ze pena, Triste noa. Intzaren lan berria aeri salgai da hemen Durangoko Azokan, azken orduak dituzue, taxista horrek erosi ez duen diskoa erosteko, eta ari agur bat egiteko. Guk zu agurtzeko uste dut gero arte Mari Carmen batera dira. Pegatina geratzen aldiro oraindik. Oraindik bai, zuentzatu gordeta eskat, gero pasabila. Ba, gero arte Mari Carmen. Gero arte. Aizue, ordu batak eta 28 minutu hementxe Durangon, eta gure txatean, zera, lotxagabea behar duen pertsonaren mezua, Goiuri. Zergatik? Spiderman derrek. Hau, lehengo egunean Durangon ikusi zintuztedan. Bai, Imanol eta biok egon ginen berarekin. Uste nuen ikusi eta gurtzea etorri etzela. Ez, Imanol eta biok. Ados. Hola balin bada barkaduta zaude Spiderman da. Baina zuk, hemendik ere pasatzen, ez alten nuen ikusi? Nik hemen, gauza asko, gauzker ikusteko. Bale. Bai, enintzan kontura. Bueno, ez aserretu handerrekin, kaso egin zuela. Bueno, pozten izala ala izan bazan. Esan dakoa, ordu batak eta 28 minutu, azken txanpan murgiltzen ari gara. Gure, akaso azken gonbidatu izango da gaur, edo akaso ez ikusiko dugu, ze hemen ez ustean gauza asko gertatzen dira, baina aurrera egiteko gaur aurkeztu duten, liburu baten inguruan aritu behar dugu, hain zuzen ere, bueno, hemen eskuartean dugun, Sahara herri bat, erresistentzian eta liburuaz bakarrik ez, liburu horrek soinu banda propio ere badu eta horren inguruan, ariko gara urrengo minutuetan ere, Kristina Berasainekin.
egan egiten basamortua argi dezan. Liburu bat eta 1000 liburu. 1000 izarren hotelaren paradoxa eta mina. Jamadako desertua eta herria ahaztuaren erretratua. 1000 gauen gatazka, 1000 emozio. Saharar herriari idazteko moduak asko, baina kaso honena eta bakarra aukeratu du Kristina Berasain Tristanek, emozioa. Kazetaritza kronika modukoa da Sahara, herri bat erresistentzian, baina kazetariaren egoa checkpointean utzi du Berasainek. Saharar gizon eta emakumei hitza emanda. Bizipenetatik eta bidaietatik kontatzen du kazetari Lizarrarrak Sahararren historia. Euren bidaia nomadismotik Nakbara eraman zuten gizabakeria hartu eta narrazioa eraikiz, Kristina Berasainek gaur aurkeztu du liburua Ahotsenea literatura gunean, eta bertan une bereziak bizitzeko aukerak ere izan dira. Gurean da, bigarren kafean, aspaldi egindako hitzorduari beharrezko presentzia eskiniz. Kristina Berasain, egunon eta ongitorri. Eskerrik asko, Inigo, eskerrik asko bigarren kafea, xukran handi bat. Alaxe dio, hementxe sinatuta daukadan ale honek, xukran, oso eskerretik idatzitako liburua ere bada, Sahara herri bat erresistentzian liburu hau, aitortza egiten diezu zurekin euren historia elkarbanatu duten Sahararrei. Bai, noski, azken batean liburu honek dakan altxorra handiena, testigantzak dira, Sahararren testigantzak, jaimaz jaima bildutako testigantza dira asko eta asko, eta beste baten batzuk ere lurralde okupatuetan jasotako testigantzak dira, errepresiopean eta jazarpen etengabean bizi diren Sahararren testigantzak direlako. Orduan, bai, kontakitzunen bilduma bada, historia handia, historia txikiekin arilkatuz saiatu naiz, eta nolabait Saharako historia tartekatuz, Sahararren esperientzietatik, beraien bizipenetatik, beraien kontakizunetatik, bai. Testigantza bakoitzak liburu baterako ematen duela, elkarrezketatu duzun pertsona bakoitzak, Saharar bakoitzak bere liburu propio izan lezakela entzun dizut inoiz. Eta nolabait egokitu zaizu, horiek guztiak liburu bakarrean txertatzea horregatik nioen, ez? Liburu bat eta 1000 liburu. Nolako izan da prozesu hori? Asko zenuen kontatzeko, asko kanpoan uzteko, akaso ezagutzak han egon izanak askotan eman dizu, ez? Alea eta garia pixat banatzeko jakituria hori, ez? Azken batean hori 20 urte dira, Sahararrekin kateatuta nagoela, mendebaldeko Sahararekin kateatuta nagoela, eta nolabait esatearren azken 20 urtetan jasotako testigantza hoien bilduma da liburua hain zuzen ere. Nik beti esaten dut eta hitzaurrean ere hala dut titular hori jarri diot hitzaurreari, Saharar guztiek dute liburu bat. Azken batean, zuk esaten zenuen bezala, Saharar guztiekin edo bakoitzako beraietako bakoitzarekin, norbanako bakoitzarekin idatz liteke Sahararen historiaren liburu bat. Eta esaten nuen, askotan ere aipatzen dudan gauza da, Saharar batekin hitz egitea liburu bat irekitzea bezalakoa da. Azkenean denek bizi izan dute edo kolonialismoaren garaia edo okupazioaren exodoaren momentua, zerbestean basamortutik ihes egin behar izan zuten une hura, edo bombardaketen lekuko edo biktima izan dira, edo behin refusiantoen kanpalekuetara zirenean, hango egoera ezerezetik, basamortuan, nolabait herri bat zutitu behar izan dutelako. Orduan askotan esaten dut, hori Saharar bakoitzak daukala liburu bat, eta batzuk benetan entziklopedia bat daukate, ez liburu bat, baizik eta liburu asko. Eta saiatu naiz bilduma hori egiten, nolabait hori, lehen aipatzen nuen bezala, mendebaldeko Sahararen historia,
Sahararren historia txikiekin arilkatuz. Ez da azalean geratzen den liburu bat, ez da erresa, horrelako liburu bat idaztea azalean geratuta, baina aldiz lehenengoz Saharar herriaren historiara hurbiltzen duen edonork ulerlezakeen liburua da eta gozalezakeen liburua da, eta aldiz zu bezala Saharar herriarekin kateatuta bizi garenok irakurri eta oraindik gauza berriak ikasteko eta sakontasun horietan murgiltzeko aukera ematen duen liburua da. Errez esaten dira gauzak, baina oso benetan publiko guztiarentzako liburua da, Kristina. Bai, bueno, nik neuk ere liburua idazteko garaian asko ikasi dut, ez? Azkenean, ohartzen zara ere, gauzak irakurri, gauzak berri zentzun, eta pixka bat horri guztiari hildo bat ematen diozunean, ari bat, ni neu ere asko ikasi dut. Batez ere, asko aipatzen ari naiz, hau ez da historia liburu huts bat, hau ez da geopolitika liburu huts bat, ertz ezberdinetatik saiatu naiz begiratzen Saharari, kulturari ere erreparatzen, azken batean Saharar kulturak niretzako erakargarritasun berezi badauka, bertako hizkuntza, bertako ohiturak, bertako tradizioak, eta esan bezala horri ere keinu bat egiten saiatu naiz, eta horrek ematen du akaso Saharako historiaz asko dakien norbaiti, harria seguruena deskubritzen zaio liburuan, adibidez ere ondare arkeologikoaren inguruan, oso ez ezaguna da, baina bertako ondare arkeologikoa benetan ikaragarria da, eta gainera euskal arkeologoak egon dira bertan lanean urte luzez, orain zoritzarrez gerraren eraginez bertan bera utzi behar izan dute lan hori. Euskal arkeologak izan ditugu bertan, gerra aipatu duzu, zoritxarrez Euskal Herrian ekoitzitako armak ere izan dira Sahararen aurka. Hori da herri honen dualtasuna ere ez, Euskal Herritik babes asko eman diogu Saharari, baina bertan hemen egindako armekin hildakoak ere badaude. Liburu honetan hitz egiten da, gerraz hitz egiten da, hasiera edo abia puntu izan daiteken nakbaz, eta hitz egiten da duela oso gutxi, duela urte terdi izango da, berriz ere bizirik den gerraz, ez? Bai, nik uste, Euskaldun asko egon dira kanpalekuetan, bertako aurrak eta Euskal Herrira etortzen direlako, oporrak bakean programari esker, eta kanpalekuetan egon garen Euskaldun guztiak erresistentziaren museora joan gara, eta bertan ikusi daitezke adibidez Markinan egindako morteroak, aurreko gerran erabili zirenak. Sahararrek 16 urtez egon ziren gerra kolonialismoak gaizki bukatutako prozesu horren eraginez, nik beti aipatzen dut Mendebaldeko Sahara tradizioz betetako historia badala, kateatuta egon dira tradizioak bata bestearen atzetikan, eta hori okupazioaren urtean 16 urteko gerra etorri zen, gero 29 urteko suetena Sahararrentzat ez bake ez gerra garaiura, eta duela 3 urte hain zuzen ere berriz egin zan gerra, Marokok suetena hautsi zuelako, eta bazken batean gatazka hau betikotzen ari da, batzirudien behinbeineko kontu bat zala, baina 50 urte ia pasada dira, eta duela 3 urtetik berriz ere gerran daude. Gerra aipatzen duzunean sortzen zaizkigu denoi halako sentimendu kontrajarriak, inoiz entzun dut, ziurrenik ni Saharar militantzian murgildu ninduen pertsonari entzun diot, Saharak pizten duela beregan halako kontraesana, ez? Bera antimilitarista dela, eta aldiz ulertzen duela erabat Saharar herriak gerra erako zuen gogoa. Ni lehenengoz kanpalekoetan egon nintzenean kontatzen ziguten, hemen gazteek gerrara nahi dute joan, ez dute jarraitu nahi, betetzen ez diren nazioarteko akordioen zain. Eta gerra iritsi zen, Maroko suetena hautsi zuelako, eta gerran dira. Eta gerra horretan mila kontraesan ere jazen zaizkigu, ez, Kristina? Bai, erabat. Nazio Batuen erakundea esango nuke dela ebazpenak fabrikatzeko erakunde bat, ebazpenak paperean gainean oso ondo ezarrita daude, eta hor oso ondo azalduta dago zein dan Saharar herriaren irtenbidea, azken batean erreferendum bat egitea da irtenbidea, eta Marokok okupatutako lurralde hori Sahararen esku guztia, beraien eskubidea da,
aipatu behar dugu Genebako hitzarmenak berariaz debekatzen duela estatu okupatzaileak, estatu okupatura biztanleak bidaltzea edo eramatea, eta Marokok gaur gaurkoz oraindik jarraitzen du politika anker horrekin, ez? Jarraitzen du Mendebaldeko Saharan kolonoak eramaten, kolonoei baimenak eta mesedeak eta onurak ematen dizkiete, eta bertako herritarrak, sahararrak baztertuta daude bizitzako alor guztietan, eta ez hori bakarrik, baizik eta beraien identitate ikurrak, beraien kultur ikurrak erabat debekatuta dituzte, errepresioa erabatekoa da, jazarpena erabatekoa da, eta torturaan sistematikoa da. Liburuan aipatu dut, protagonista asko hartzen dituzula, euren testigantzen bidez nolabait narrazioa osatzeko, eta azpimarra egin beharko litzateke testigantza horietan bildu dituzun emakumeengan. Uste dut horiz ikasi dugula azken urteetan, ez? Edozein gatazketan emakumeak pairatzen duela gatazka bikoitza. Gatazkak berak edozein gizabanakotan sortzen duena, eta emakume izateagatik bizi den gatazka. Enbarka Brahim Mahruta, bigarren abizen horrekin beti galde egiten naiz, Fronte Polisarioko sortzailetako bat da, arekin egon zinen, handik hasten dira osatzen lehenengo testigantzak, bortizkeria, oso ankerrak diren. Eta horiek ere kontatzen dituzu, eurek ere kontatzen dituztelako. Bai, saharrarrek oro har badaukate errezelo bat lehenengo pertsonan hitz egitekoa, eta beti esaten dute nire historia ez da beste saharrarrena baino ankerragoa. Eta hori niri asko hunkintzen nauen gauza bada, ez? Eta bai, Enbarka Brahim Mahruta bera simbolo bada, esan daiteke sahararren ama dela, bizirik dagoen mito bat, eta Fronte Polisarioa hain zuzen ere bere etxean sortu zen, klandestinitatean, duela 50 urte Mauritanian, eta emakume honen bizitzaren bidez kontatu daiteke Saharar herriaren historiaren bidaia, ez? Egin daiteke bere hitzen bidez. Enbarkarekin goiz oso bat pasa nuen bere jaiman, eta bere, nik uste oso emakume estimatua da, oso emakume kutxuna, eta nolabait niri bihotzera iritsi zitzaidan, eta uste dut nik ere liburu hau ere bihotzetik idatzi detela, eta bai emakume sahararrak simbolo bat dira, erresistentziaren ikur bilakatu dira, bai kanpalekuak beraiek sortu zituztelako ezerezetik, gizonak frontean zeudelako, baina baita lurralde okupatuetan, beraiek direlako lehenak debekatuta daukaten saharar ikur hori eskuetan hartu, ateratzen direlako ikurra astintzera, ez da horra ipatukan nahiko nuke ere Sultana Jaia, beste ikur bilakatu den emakumea, oraingo gerran errepresioa gogortu eginda, eta emakume hau egontzan setiatuta bere etxean, irten ezinik 557 egun eta gau, eta poliziak, zerbitzu sekretuak, segurtasun indarreko kideak sartzen ziren bere etxean, eta behin baino gehiagotan kolpatu, bortxatu, bere aizpa eta amaren aurrean bortxatu egin zuten, eta hala ere Sultana Jaia egunero bere etxeko teilatu laura ateratzen zen Saharako ikurra astintzera, eta argazki hori ere ikur bilakatu da, erresistentziaren ikur. Gaur goizean Einaut Elorrieta eta Olaia Intziartek abestutako kantuaren bideotxo ari gara ikusten, duela ordu pasatxo gertatu den aurkezpen horren eta momentu berezi horren irudia. Itzaki emango digu akaso, lehen aipatu dudan, soinu banda horri buruz ere hitz egiteko, Kristina. Saharari kantari diskoa ere hementxe Durangoko azokan salgai bada, liburua bezalaxe, eta disko honek badu beste mugarri garrantzitsu bat, abenduaren 22an, Kursalen izango den kontzertua, sarrerak salgai dira, diskoa salgai da. Izan da olako proiektu paralelo bat, liburutik abiatuta Euskal Herriak Saharari nola abestu dion edo, biltzeko aitzakia, eta uste horrek ere, liburuak edo sahararren historiak ematen duen ahozapore gazigozo horretan esperantza apur bat zabaltzen duela, eta esperantza horretan abesten zaiola askotan saharari, ez? Bai, ni egun hauetan asko aipatzen ari naiz, Saharar herria asola gabekeriara eta anzturara kondenatutako herri badala, baina beste abesti mitiko horietako bati erreferentzia egiten, ertzainak eta gari taldeko
abesti horri referentzia egiten, esan dezakegu bai, Sahararra esperantzara kondenatutako herri bat ere badela, eta nik uste dut bai, disko honek esperantzarako abestiak ekartzen dituela, benetan 12 disko osatutako 12 kantez osatutako diska bada, tartean Inigo Asensioren kanta, Postal Kolekzionistak taldearen kanta ederra, Areazko erlojua, eta zuzeu Inigo egongo zara ere Kursaleko kontzertu horretan, abenduaren 22an kontzertu solidarioa, gutako bakoitza ondarrezko alea jarrita egun horretan elkartasun duna handi bat osatuko dugu, kontzertua aztezina izango da, behin bakarrik egingo dana, eta bai, hemendikan jende animatu nahi dut, oraindikan sarrera batzuk badaude, eta jende animatu nahiko nuke egun horretan Saharari elkartasun keinu handi bat egiteko. Hemendik deialdi horrekin bat egitea besterik etzaik geratzen niti, plazarra izango da bertan aritzea, gainera egun hauetan Xabier Zeberio lagunetan musikari topatu dut, eta kontatu dit, ura ere jotzen izango dela, beraz, Areazko erlojuaren, nire kantu horren oso bersio berezia ere izango da, eta horrek ere poza mantzidan, uste dut beste jakin dutela hori eta mandiela alako poza, eta oso kontzertu berezi izango da, beraz hemendik ere animatu, zatozte, Sahara herriari abestuko diogu, Sahara herriarekin abestuko dugu, eta esan da bezala, Jamadako desertuan gaur egun bizi ezten esperantza horri nolabait abestuko diogu, askotan galtzaioia besterik ez zego beratzen, hori dio Iker Lauroak eta tira, bere kantu honekin. Agurtuko dugu Kristina Berasain askorako emango luke eta kaso oraindik erabenduko kontzertu hortara bitartean, beste tartetxo bat hartu beharko dugu Kristina zurekin aritzeko. Eskerrik asko Inigo, sukran handi bat. Ni esker. Gauza serio eta hitz egiteko ordua iritsi zaigu, beraiek iritsi dira eta iritsi bezalaxe gauzak hemen oso serio jarri dira. Dagoeneko irudietan ere ikus ditzakezu streaming bitartez jarraitzen gaituzuenok, zer egingo dugu jende honekin. Maitatzea besterik ez da geratzen diren bestelakoxeak izan da, eta segiton orkestuko dizkizuegu. Sahara. Naiz irratian, bigarren kafea. Uda honta koloreak eta gau amaigabeak laubegi junetan. Baina orain ez dakizu nora eraman dituzten etzen den bitartean. Txiri buelta izena du Josune Belez de Mendizabalek bigarren kafean egiten duen tarteak. Eta uste dut gaur txiri buelta baino txilin buelta aipatu behar dugula. Txilinotxak antzezu bai dute orain txebetan ordu batean puntuan les bobeko bikote zoragarri honek. Ez badakit, ez espero ez dernigandik. Korrika etorri dira emanaldiaren ostean eszenatokitik Landakora Josune Belez de Mendizabal bera eta Ane Gebara aspaldian gurekin bigarren kafea hartzera ausartu ez dena.
Hori bai, Aze Txapa, Ane Gebara zetorrela eta kolaborazioa bukatu behar genuela. Eta Ane Gebara zetorrela, eta Ane Gebarak timbrea jodiola, Josune Belez de Mendizabal. Eta Ane Gebara, eta Baina izan ziteken abiotz gehiago Eta korrika etorri direnez, korrika hasi beharko gara galderak egiten, eta lehenengoa Erreixa zer moduz joan da? Oso ondo, ez? Oso ondo, oso gustora egon gara, bai. Talde polita etorri da, gu ikustera, eta oso gustora, horrego holtza gainean, San Agustinetan, eta primeran. Bai, bastante tontoa zire publikoa gu bezala, orduan elkar ulertu gara nik uste dut, bai. Tontoa, zentzuriko nenean. Hori izan barra izun? Bobe, tontoa baino. Nola nabaritu duzue, nahiko bobe zirela publikoa? Dago, irribarre bat eziko. Gurekin gaude. Bueno, galdera, azo horretik, zein da Durangoko azokarekin duzuen lehenengo oroitzapena? Ostras. Wow. Hala, oso atzera egin behar dut. Ilea, liso neukan, gara horretan. Felipe González presidentea zen Espainiaren estatuan. Nagusi. Ba, ez dakit, ni lagunekin etorri nintzenekua. Ba, 7 urte olako ez dakit. Autobusez etorri nintzen, bai, hori gogoratzen dut. Ni txikitan gurasoekin gogoratzen dut hori, galtze sentsazio hori, baina gero ere lagunekin lehen kontatzen nion, lagunekin etorri eta behin kotxea maldanbera kalatu zitzaidan. Orduan, supongo, 18 urtetik gertukiko nituela. Bueno, gaur egun ez zaizulako kalatzen, ke ba? Bueno, en fin. Baina gehiago disimulatzen dut. Azken urteetan esango nuke Durangoko azokak galdu egin duela abizena lehen, behin eta berriz aipatzen baitzen, liburuaren eta diskoaren azoka, eta azkeneko urteetan nik uste dut ja jendeak ez duela hori aipatzen, abizen hori galdu egin duela eta Durangoko azoka esaten dela, baina oraindik ere jende askorentzat musikariak eta idazleak ikusteko tokia dela, baina ikusi dugu azkeneko urteetan behintzat geroz eta indar gehiago hartzen dutela, bai irudienean ematen diren dokumental saioek, edo baita antzeslanek, bakarrizketek, jendea gerturatzen da, edo jendeak oraindik dauka buruan hau disko eta liburu azoka bat dela. Ba, beitu, guk zalantza hori genuen hasieran gaur, ze bi talde izan gara, hasierako sesio batean 12:00 dantza egin dute, beko, holtzaren azpian, eta gero teloia ireki da, eta orduan gu hasi gara, eta esaten genuen jendea etorriko da, ez da etorriko, baina bai, eta esan digutenagatik, horko antolatzaileek, bai Arantzak eta bai Maiderrek esan digute, egun hauetan jende pilo bat egon dela, eta gaur igual akaso gutxio, igandea izan da, baina bueno, igandea delako. Guk okupatuta genuen atzo, Nik uste jendeak igual bai egiten dituela plan gehiago, ez da? Estupenda, guk okupatu genituen. Bai, gu bat zibili ginen erritur, arabatik hor. Txilinotxak egiten Durangotur, baina oso gustora eta bai, gero eta ezagunagoa, eta arte eszeniko eta zere gozatzeko aukera bada. Bai, arte eszenikoak ere kultura dira eta ze ondo aukera dagoela, inbeste jende dagoen lekuetan, aukera gehiago egotea. Iratik irudieneako arduradunak ere esaten zidan, berak uste zuela aurten bereziki jendetsua izan dela hori pelikulak eta dokumentalak ikustera gerturatu direnak, beraz bai zabaltzen doa kulturaren kontzeptua eta noski arte eszenikoak kultura direla. Txilinotxak aipatu dugu, Jolandak, Grizalezko botoak, ez da lan berria ezagutzen genuen Txilinotxak. Eraldatu da zertxo bait lehenengo aldiz egin zenutenetik? Bizi-bizia dau, hori egia da. Eta publikoarekin ere aukera daukagu jolasteko. Badago eskema bat, askotan ere, hau aipatu dugu lehen aldatokitan, ez da? Jendeak esaten digula, baina hau improvisatzen duzu, ez dugu improvisatzen. Egitura bat dauka, struktura bat bai, baina, bueno, hori da, dependeta zein dagoen eta ze irribarre daukan edo ze jarrera ematen, bai, jolasten dugu eurekin. Beraz, beharrezkoa da publikoaren parte hartze hori, obra honetan? Ez daude behartu da, baina, klaro, mikroantzerkia da, beraz oso gertu gaude, eta beraiek gu ere ikusten gaituzte, eta gu beraien irribarrea baldin bada ere begietan ere antzematen dugu, orduan. Bueno, eta gauzak galdetzen ditugu ere bai, eta pixkat inkrepamen moment egon daiteke batzuetan. Así que, bai. Hori egia da. Aldatzen da. Etiketa jarri beharko bagenio esan genezake umore absurdoa dela? Bai, erabat. Umore fisikoa, antzerki fisikoa eta umore absurdoa, esango genuke, ez? Umore absurdoak
duen, ze oraindik pentsatzen dut, inguru batzuetan edukiko duela konotazio negatibo pixka bat, ez da? Zuek egiten duzu umore horren aldarrikapena. Bai, erabat. Bai, eta gainera, hori askotan, hau 20 minutuko pieza da, tita baten egiten dugu, osea, izerdi eta guzti egiten dugu, eta orduan, jendeak batzutan, ez dakit ze ikusi dudan, zelako zurrunbiloan sartu garen, baina hori da, hasten gara ipuin bat kontatzen, bazen behin Yolanda, eta gero amaitzen dugu, bueno, jolasean ere bai. Energia asko eta egi asko duen pieza da, ez? Bai. Gure egi... Oso egia da meta antzerkia. Bai, hori da. Ibilbegitarrek esaten ziguten, Ahotxeneako kontzertuak 20 minutukoak direla eta motzegia dela kontzertuan sartzeko eta konstiente zarenean ja kontzertu baten ari zarela ja bukatu egiten dela. Zuek ordea neurri hartuta diozue azkartasun horri edo zein da trukoa? Egia da sartu eta ja hasten gara jendearekin, jendeari begira, ui, zereron. Orduan ja jendea hasten da oso begirada zuzenekoa da, orduan ja dena gaude ez dakit leku berean, historia berean, eta orduan ja hasieratik mundu guztiak ulertzen du, bueno, hauek igual, pizka zoroaren egingo dute, eta orduan ja dena doa goraka, eta derrepente bukatzen da. Bai, atzo gainera, ibili ginen, esan dugu Arabatik, eta batek esan zigun, baina zehar izarete, hori ja publikotik, ja gu ja sarrera egiten, eta hori dena, eta esan ziguten, zehar izarete, berotzen edo hasi da, antzes lana. Bueno, dana jakin nahi zuen horrek, hasieratik, eta ez genion esan, bukaeran bai. Baina hori da, oso presente dago publiko, baina ez daitezela ikaratu, Osa, ez dugu inor ateratzen, ez denara, hola... Bale, hau da, entzuten ari badan horbait, eta hoi, nik ikusteko intentzioa nuen, baina orain beldurtu egin naiz, ez? Ez, beldurrik ez dugu ematen, iguala kaso pixkat, baina... Ez da dira, izutu inor. 5:00 etorra dila, eta jazta. Gaur Durangaldean, Arabaldean, eren egun Bilbon egon zinen, eta kamarak ez dakit harrapatuko duen, baina zure kamisetan mendifilm jartzen du. Nabil ni txeri buelta partikularra. Horri zabarroan, neri txoritxo batek esan dit, aritu zinela mendifilmeko aurkezpenean, ez dakit, Edurne pasaban handik zela, leku guztietan, saltxa guztietan. Saltxa guztietan, justo abendua holan izaten da, azken urteetan holan izaten da, eta bai, egon zena mendifilmen, egon zenak ikusiko ninduen preti eta galaz, eta gaur beste zerbait egiten, holan gabiltza, baina bai oso gustora Euskaldunan izan ginen, eta bueltatuko naiz, bihar bueltatuko naiz. Arrakastari beldurri gabe bizi da Josune Berez Mendizabal. Bueno, egon naiz sinatzekotan hemen zerbait, baina ez diate jarri estanik, eta, ez dakit, baina ondo. Joan zaitezke liburu eta disko randomak sinatzen. Eta gatiburen ez zanera, eta Josune, eta firmatuta utzi. Eta hor da, ez dakit. Jon Artano, firmatuta utzi. Baina, zuretza. Jon Artanoren libururik ez da geratzen, hori Ez da geratzen? Baina ez dakit gure kafe katillo batean agaso sina dezake. Hori kafe katilloak, behin esan zeniaten emango zeniatela. Baina ez datako Tolosa kolaborategire torri behar duzu. Bale, venga, jungo gara. Torri beharko duzu, igual. Bale, ni anega bara gabe noa inora. Estela timbrea joko diot, eta agertuko naiz pantailan, ez dakit. Erosi duzue zerbait erosteko asmoa duzue, zerbaiti begia bota diozue Durangoko azokan? Ez dugu astirik eman oraindik, baina bai, nik asmo daukat. Gero, hementik atera eta bueltilla bat emango dugu, libururen bat fitxatuta daukagu. Bai, emango ditugu buelta, gero aukeratu behar da, dena ez da motxilan sartzen, baina bai. Eta dena ez da patrikatik ateratzen. Hori egia da. Beitu, ni gogoa daukat eazeko zehara juteko, eta bertan idatzi zigun Ander Lipusek, bertan egon gozala, ez dakit astirik emango digun, berak atera duen, bi liburu atera ditu, antzerkiaren laberintuan, uste dudala, bat eta bi, eta, igual akaso, ailegatzen baldin bagara eskatuko dio sinatzeko, baina bat dakit, prisa zeukala, ze Madrilera joan behar zuten ondamendia egitera. Bai, baina hori da nire asmoa, momentuz, Gero pasa, bale. Bale. Eta sinatuko izut. Big up. Minutu bat arratsaleko ordubietarako, eta guk agur esaten hasi behar dugu hemen bigarren kafetik Durangoko azokatik Landako gunetik egin dugun saio berezionen azkena gaurkoa. Guk ere azken erosketak egin, batzuk antzi izango gara musikaren plazan diskoak saltzen, beraz pasan nahi baduzue eskertuta, eta bestela kafea ekarri edo garagardoa edo danakoa. Baina agur esaten hasita bihar bigarren kafea bere ordutegi eta leku
Oikora itzuliko da, goizeko 10:05 izango dugu saioa, baina ez dugu Josune Pelez Mendizabal gurean izango txiri buelta egiten. Beraz, Josune, bukatu azkar egin behar garrantzitsu hauek guztiak, garrantzitsuenak berreskuratzeko. Bai, falta zaituzte, benetan baietz. Hane gebara, Josune Pelez Mendizabal, mila esker eta laizzer arte. Eskerrik asko zuei. Julen Goikoetxe Arbegozo, Goiuri Ezeiza Arandia, mila esker aste honetan sortutako lantalde honengatik, baina agur esateko ordu iritsi zaigu. Ui, barkatu, Julen. Iritsi gara, helmugara. Bai, zera, lepoa luzatuta. Iritsi gara. Agur. Bihar arte, zu aste artera arte, Julen. Ondo izan. Bihar. Goaz aurrera eta agur esatera, zintzu izan, aio! Keep calm and bigarren kafea.